Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon eta ongi etorri eta gora kopak humoreko ikusten ditut hemen Goiuri eta Oiana eta ez dakit izango ote den gaur ardobeltzaren mundu eguna delako. Topa! Nazioarteko gastronomian gehien erabiltzen den edarietako bat da. Plater asko prestatzeko erabiltzen da, zapore eta usain bikaina ematen baititu, eta ospakizunetako protagonista nagusietako bat izaten da. Gizakiontzako funtsezkoak diren mineralak ditu. Hala nola, fosforoa, magnesioa eta zinka, baina adi. Osasun adituek gomendatutako dosi txikietan kontsumitzen bada. Bestela, akabo. Bestetik jodei gorri-gorriak, ardoa eta laguntzarrak. Eta ondoren euria, teilatuak eta euria. Pelikula, abesti eta olerkien inspirazio iturri izan da ardoa. Benito Lertxundik dio, neoiz ulertu gabeko askatasunaren kantura joko duzu, bizitza ieskorraren ardo mikatzetik edaten duzun artean. Jose Ripiauk dio, ardo botilak lagunduko dio bere miseria aztutzen. Eta Mikel Urdangarinek, San Juan Gabazan, errezenituen bekainak, ezpan moreak, azken balsa eta ardona. Moreak azken balsa eta ardona. Pelikula ugari egin dituzte ardoa oinarritzat hartuta. Adibidez, Giuseppe Monfil, Aiarin Burgundi, Il secreto de Santa Vittoria, edo Las catedrales del vino. Ze gauza zaila ela bizkuntza bat esteren atzetik euskatzea. Ja, hoa kokatu duzunean baterako, ator bestea ez? Nahiko txukun, Oso ondo. Baina, pixka sartzea gatik zurekin. Bale. Eta zehazki ardo eta upeltegiei buruzkoak ez diren arren, pelikula askotan ikusi ohi ditugu protagonistak arnoa edaten. Bai, adibidez, ardo asko edaten dute Orient Expresseko Heriotza liburu eta filmeko protagonistek. My summer wine is really made from all these things. Oiana, ze belarritik entzuten duzu eto? Kezkatuta zegoen Oiana alde baterik ez zuelako entzuten, baina baina noiz bai gertatu zaidalako. Bai, baina bestiak berak hor panoramizazioa zuen, eta bai nire banengoen, ze pasatzen da. Oso zarra da. Abestia oso zarra da, gian horregatik. Estereofonia bezain zarra. Gaurko egunez zerzeinatzen Murder on the Orient Express 1974an Sidney Lumetek zuzendu eta Albert Finney, Logan Bacall, Martin Balsam, George Clooney, Jean-Pierre Cassel, Ingrid Bergman, Jacqueline Bisset, Sean Connery eta Anthony Perkins aktorek antzestu zuten besteak beste. Ze ondo hainbeste izen, Eta bestaren atzetik! Baino bueno! Bueno, sekuelako filma da, nahi asko gustatzen zait, eta duela gutxi bertsio berria egin zuten Penelope Cruz, William Dafoe, Judi Dench eta Michelle Pfeifferren mailako aktoreekin. Aizu, zureak errexagoak zian, Michelle Pfeiffer esateko. Agatha Christieren liburua irakurri edo filmak ikusi ez dituenarentzat hauxe gertatzen da. Orient Express trenaren bidaia batean hilketa bat gertatu da. Inork ez daki norden hiltzailea. Eta itxuraz, bidaiari guztiak dira susmagarriak. Herkules Poirot da bidaiarietako bat, eta bera kasu argitzen saiatuko da.
You got to pick up every stitch. You got to pick up every stitch. You got to pick up every stitch. Misterio argitu bai, baina bidetik ez dakitzen malditro ardo edantzuten pertsonaiek luxuzko tren horretan. Ai, kulpoagot, misterio guztiak argitzeko kapaza den gizona. Argitu dezala ardoaren jatorriaren misterioa, historialariak ezbaitira ados jartzen. Batzuk diote, mahatxondoaren laborantza eta mahatxekin egindako edarien elaborazioa Kristo aurreko 6.000 eta 5.000 urte ingurukoa dela. Eta beste batzuek aldiz, brontze arora arte, hau da, Kristo aurretik 3.000 garren urtera arte, etzela ardoaren benetako jaiotza gertatu. Quemando piedra, pero en la caseta de los populares el vino es más caro y reluce la fruta, la gomina en el pelo y las camisas de marca. 4 camareros siguen en la lucha, donde nos despachan mojito cubano. Y es tu corazón. Hala ere, arkeologo gehienak ados daude. Munduan egin ziren lehenengo ardo ekoizpenak Sumerren, Tigris eta Eufrates lusaiertan izan zirela, eta Sumertik Egiptora iritsi zela ardoa. Garai horretan Egipton gehien kontsumitzen eta ekoizten zen alkoholdun edaria garagardoa zen, baina ardoa iristerakoan parekatu egin ziren bien arteko kontsumoak. Nilo errekaren ertzean mahatxondo landaketa handiak egin zituzten eta azkar konturatu negozio handia egin zitekela ardoarekin. Horrela hasi zen ardoaren komertzializazioa. Mahatxaren zukua lokatzezko ontzietan uzten zuten fermentatzen hainbat urtez. Orduan konturatu ziren geroz eta urte gehiago egon ontzien barruan, geroz eta ardo hobeagoa lortzen zutela. Listen to me, butterfly. There's only so much wine that you can drink in one life, and it will never be enough. Egipto, Txina, Grezia, Libano, Palestina, sekulako bidaia egin dezakezu ardoaren historia aztertuz geroz. Gurera iritsi arte, Euskal Herrian ardo beltza ekoizten da, eta mundu mailako ospea dute marka batzuk. Errioxako ardoa, Irulegiko arnoa, Nafarroako ardoa, txakolina. Baina ez gaitezen lokatzetan sartu. Badakizue azken hilabeteetan, Arabako Errioxako upategi batzuek sor marka propioa sortzeko egitasmoa bolo-bolo ibili dela. Bai, eta Irulegi aipatu duzu, eta niri ja Irulegiko askoaren misterio etorri zait burura, Ba orduan utzitza egun kopak alde batera eta itzul gaitezen kafera. Coffee time, my dreamy friend, it's coffee time. Let's listen to some jazz and rhyme and have a cup of coffee. Bigarren kafera hain zuzen ere, oiana? Hoxe, gaur Amaia Garate Olano arkitekto eta eszenografoa izango dugu kafe hutsa gurekin hartzen. Eta Titiri Jai txotxongilloen jaialdia barrutik ezagutuko dugu bere zuzendaria Estitxu Zalduaren eskutik. Ba, siariak mugitzen, Eta violentzia politikoari buruz ere, arituko gara. Aizue, azaroak 24 ditu gaur eta osteguna da, ongietorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin Jaun Andreok Groseko dama, Donostiako alaba eta auskalo zenbat gozagile. Goiana Maritorenak enbe, Arratxaldeon. Arratxaldeon! Norbaitek pentsalezakia, akaso glamour gutxiago dela, baina barrio txinoko dama eskuinean. Tolosako alaba, Goiuri ezei zarandi, Arratxaldeon. Arratxaldeon. Polilla barrio txino,
Izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Elurbide. Gaur, bigarren kafeak 477 garrena du. Azaroak, 24 arratsaldeak 4:16. Eta gu hemen 3, Laster 4 izateko asmo. Zongieto horrei denei, bigarren kafera. Jon Lizek dio hemen gure txatean, oraindik osteguna. Ostilla, bai. Ai. Ze sakon eta ze intenso abiatu dugun saioa, kearen moduan. Ba, maite duten tarteari heldu barko diogu, zer duzu Jana? Ez. Ui, banekiela zeintzen urrengo galdera, eta horren esan dut, bani ez nahi zan, hain sakon jarriko, hoxe, maite dut eskatuko diaz, ezta? Eskatuko dizut, kontaidazu? Ui, ez, nahiago dut orain maite duta. Kontaidazu, azken urte hontako zure gozaririk goxoena. Ahora que solo respiro porque así podré volver a verte. Urte askotan izan gara Oiana eta biok lagun, baina uste dut gaur gure adiskidetasuna kea bezala joango dela. Ba, nahiazu maite dut esaiazu. Bo, Juri, ezeiz zarandia zeina zure maite duta. Ba, nik ezagut maite dutik. Ara bestea. Nik maite dut ezadaukat. Bueno, vale, ados. Baina prestatu dute. Oiana, bueltatuko nahi zugan alasai. Pentsatzeko denbora mandizut. Txintxua. Baina maite dut ezagun hartu. Bai, noski. Vale. Zerbait. Mesedez! Entzule jauna, entzule Anderea, zer egingo du nik hemen, mai hontan? Ba, sekulako maite dut eza da, Bizira hon. Haundia. Ea ba. Egian nire maite dut ezarekin ez dugu zuen maite duten beharrik oso handia dalako. Hasi naiz, online ari nintzen begira salgai dauden etxeak, alokairuan dauden etxeak, kuskusiatzen ez zaukat intentziorik etxe bat erosteko, ez da dirurik ere, baina ikusteagatik ea inguruan zer dagoen. Eta ikusi dut etxe handi bat salgai, nahiko prezio majoan, eta begiratu dut zenbat metro karratu dituen, eta bada etxe oso handi bat, terrenoarekin, eta aparkalekuarekin, eta bla bla bla, eta nahiko prezio ona. Baina irakurri dut, finkak eraberritze integrala behar duela, planoetan islatzen den banaketa, orain arte garatu den negozio motara egokitzen baita. Tardun esan deta, planoa bidatuket, ze negozio izango zen dena berritu behar balin bada. Eta, streamingan jarriko dut. Eta streaming bitartez jarraitzen ez dutenek, kontatu egingo diet, zer topatu dudan planoan. Logelak bata bestearen ondoan, logela guztietan konketa, eta pentsatu dut, klaro, orain ulertzen dut, zergatik berduen, eraberritze integrala, negozio mota, hori negozio deitzen balin bazaio, ez dakit. Negozio motara egokitu balin egokitu baita, eta klaro, horrela ikusita, logelak bata bestearen ondoan, bigarren pisu oso hartzen dutela, eta batzuetan komuna dagoela, gehienetan konturatu naiz putetxe badela. Eta, klaro, salgai dagoela. Baina, iruditu zait hain itxusia esatea, finkak, eraberritze integrala behar du, eske, klaro, planoetan islatzen den banaketak, orain arte bertan garatu den negozioari hemen egiten dio, ez? Putetxe bada, eta segulako tripako mina jarri zait, planoa ikustean, eta ikustean logelak, eta imaginatzean, ze, klaro, nien naiz egon inoiz putetxe baten barruan, are gutxiago
etxe honen barruan, eta hau, esan bezala putetxe bada, eta ikustean nola logelak banatuta horrela bata bestearen ondoan, logela txiki-txikiak, segulako nazka eman dit, eta segulako tripako mina, eta hor maite duteza. Bai, ez diguzu gorputzela... Ez nahiago nulenago hasi, nigo. Bai, orain ni sartuko nahi zerritik. Zure baimenarekin, Baina maite dute edo maite duteza? Nik maite duta. Bez, perfecto, Fiago esatzeko, jene. Oso ondo iritzu zaitu, bai. Maite dute, Singapuren, akaso ikusi zu sareetan, gertatu den hau. Antzoki bateko jendartea da. Entzulegoa. Oholtza gainean musikari bat, eurak zuzentzen, flipatu, Ez dakit, hemen trukorik egon oteen, gerora zerbait... Hauek dira ikusleak, esan Bai, duzu? ikusleak. Bueno, baina izango zen abesbatza bat, ez? Egia da, gero ongo gara txotxongiloen jaialdiaren inguruan, titiri jairen inguruan, eta zite etxeak antolatzen duen beste ekitaldi handi bat bada abesbatza lehiaketa. Nik gogoan dut Tolosako abesbatza lehiaketaren itxira ekitaldian abesten dela Agur Jaunak. Eta publikoaren artean, abesbatza kultura askoko jende izaten da. Batzuk abeslariak, besteak abeslari izandakoak, oraindik ere badira, batzuk parte hartzaileak, epaimaileak, kultura koral handiko jendea. Eta egia da, Agur Jaunak hori entzun egin behar dela. Oso unkigarria da, oso polita, baina hemen ikusten ari garen antzoki honetan egon daitezke 4.000 pertsona, ez da oso ondiru itzen zait antzokia. Alderatuz esaterako Victoria Eugenia edo Arriaga bezalako antzokiekin, ez? Bai, handiagoa da. Asko handiagoa. Baina ze politia, Bai. Eta entzularentzat, hori badoa musikari hau, ez? Zuzendari lanetan ari dena, baina hor, pianoa, bateria, gitarrak, ez dut jakin oso no ze kontzertu tan gertatu den hau, baina eta ari da bata bestei eskatzen afinazioare perfectoa, ez da egit, akaso badu hemen fakeetik zerbait eta norbaitek idatziko digula izter esan ez aizue hau ñapa bat izan da, baina... Hori zute idatzi, baina idatzi dute, noiz ebekatu behar dituzuen, bai, maite dutezak. Gorroto dut kamufletu bat, baino ez da. Ui, Jon Liz. Egia da. Bai, Jon Liz. Baguk maite zaitu guzu. Bai. Ez, bai, maite zaitu Jon Liz. Oiana Maritoren agende, zein da zure maite duta pentsa, kantu eder badakarte zuretzat, maite duta gustora bota ezazun, eta hau ere, hasi dugu programa giro sinfonikoan, orain giro koralean jarraitu dugu, eta bagoaz berriro, giro sinfonikora. Oine. Hula betik atera berria da, Munduari begiratzeko moduak. Badator, Mikel Urdangarinen disko sinfonikoa, aurrerapen kantua da, munduari begiratzeko moduak hau, askotan entzun dugu bigarren kafean, hainbat bertxiotan dago, ez, Parpuertoarekin egin zuten, berak bakarkare edo gitarra oso zentral zuen beste disko batean, orain dut buruan izango, eta badator bertxio sinfonikoa, Oianak bere maite dut sinfonikoa eskain diezagun, Oiana Maritorenak enbe, zein da, zure maite dut. Gira, bat esango dut, baina oraintxe esan duzunean Jon Liz, guk zu maite zaitugu, etorri zaiburura gaur ariketa bat egin dudala ikasle batekin, eta biok egiten ari ginen, bi nakain bar genuelako, eta berak etzuelako bikoterik, eta momentu batean esan behar zuen agur, eta nik esan diot aserre agur, pertsonaian geunden, eta berak esan dit, ez zaitut maite! Bueno, eta izan da oso momentu politia, baina hori etzan, maite duta. Maite dut eza, baino ez da gorroto handi bat, Jon Liz, lasai. Da arritmia. Bueno, gaur kotxean entorren euri zugarria, kristona botatzen nahi izan, errepidean, eta haizetakoa, hau da parabrisasa. Erritmo batean neukan, eta atzekoa jarri detenean beste ritmo batera zijoan, eta hor momentu baten esan dut, gorroto dut, arritmia hori edo urduri bezala jarri naizta gogoratu dut, nik bikotekide bat izan nuela, alemaniarra zen bera, eta salsa klasetara joaten nintzen ni, Eta ritmikoa bata oso arritmikoa.
oso arritmikoa. Baina oso jatorra zan eta guapua zan ere gaina. Baina jatorra. Eta baina gogoratzen dut berarekin salsa gaina, bueno, nik oinarrizko pasuak ezakit dantzatzen nola bereziki ondo, baina oinarrizko pasua banek izkien, eta ardun, bueno, zapaldu beste iketzian iten, baina hala ere, gustora, neon berarekin. Gustora. Bai, orduan arritmia gorrotu dut, baina aldi berean ere maite dut. Oianak kaltetutakoen elkartea sortuko. Ez, baina esan dut gorrotu dut, baina maite dut, Goiuri. Eta arritmikoa garenok zer, ez da gure kulpa. Ez, baina nik maite dut. Asko betu duzu kontzeptu erritmikoa bigarren kafean zaudenetik, Txaloena nola da? Txaloena, Maialente biderekin ja bazabiltza hor pulsoak markatzen, eta... Bai. Ez, maitasunetik esan du, baina haizetakoa bi erritmota zehonean hor pixkat, pentsioan jarri naiz. Zurekin erabat bat egin du eta empatizatu du. Maite dut ezak egin du bertzirela esan eta gero esan duena, ufa, olako gauzak gehi bat, oso arritmikoa zen, baina jatorra, jajaja. Beraz, Jon Lee, zu ere urduri xamar jartzen zaitu, haizetako garbit gailuak, haizetakoaren garbi gailua. Limpia parabrisas ditzen zai horrez, garbitzearena, nunbait sartu behar. Nik parabrisas azaten beti. Andereño, baina ez hori da, parabrisas da kristala. Claro. Haizetakoa. Baina nik gazteleraz ere, hola, xosatet, gaizki. Bai, gaizki. Oso gaizki. Oikoa da, baina lasai. Nik bakizu zer maite dudan horrekin lotuta, pixkat hau positibez atzaldera, kasualitatez kantu batekin erritmoan doanean garbi gailu hori. Xu, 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 xu. Holaxe, eta horako bazak kontatuta saio hasi beharko dugu, ezta? Eta izu ez zagatik egiten duze parra, hain raroa da? Ez. Flipatu iten hau. Gero gainean, inoiz ez du asko irauten, ze normalen badago tempo aldaketa txiki bat eta pixkanak aia azten da desenkajatzen, baina. Aizue, plan asko dauzkagu guk astebururako eta laizer kontatuko dizkizue Oianak arte eszeniko idagozkionak, txotxongilloen ingurukoak ere asko kontatuko dizkizuegu, baina bertso saio ederra dago asteburu honetan, larun batean Baionan, eta guk bertarako 2 sarrera dauzkagu, gaur azken eguna idazteko 2 argoizeko aria saioan jakingo duzuen Norden Garailea. Norden Garailea, hain zuzen ere, hau erantzuten asmatu duzuen onartean. Nola amaitzen da, bertso hau. Miren Amorizaren bertsonek amaiera bat du eta asmatu behar duzu. Naiz dituzun ritmo eta pausaje eskasak, egon gelan egin nahi dantzaldi. Oiana eta bere mutil alemaniarra bezala. Beti ez dira izaten zurekin errazak, nire ordez ez aldizu balio. Nire ordez ez aldizu balio. Horixe da, hain zuzen ere asmatu behar duzuena, nola amaitzen den bertso hori, eta hortarako, asmatzen baduzu behintzat, edo asmatu gabe ere, mezua, 644-63 2 lau telefono idatzi behar duzu. 644-63 2 lau. Naiz irretiaren WhatsAppera, bota zuen erantzuna, izen abizenekin, eta 2 argoizeko arian, Ainara Rodríguez lankideak egingo du, zozketa eta berak esanango dizue, Norden Garailea. WhatsAppera ez gure txatera, hemen gure txatean ez du balio. Bai, esan genuen baietze. Bai, bapia dituzten erantzunak helaraziko ditugu guk ariako lankidei, bai. Trompa iruditzen zait. Bai, neska, nola zauden, Gaurko saioa abiatzeko moduan bagara, eta zibarko dugu gainera, zemen pulamento handerik ez dago. Naiz irratian zarete, bigarren kafean, lauterdiak oraintxe, bagoaz aurrera. Gure osteguneroko arte eszenikoen protagonista ezagutu behar dugu Oiana Maritorena Genberen eskutik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Muchachas, un hombro donde solloza la muerte, un bosque de palomas disecadas, hay un fragmento de mañana en el museo de la escala. Amaia Garateolano, Sukarrietan jaioa, egun Bilbotar sentitua, arkitekto eta eszenografoa. Arkitektura ikasketak egin zituen Donostiako Euskal Herriko Unibertsitatean, eta ordutik lan ezberdinetan dihardu. Alde batetik, eraberritzeak burutzen ditu etxebizitza eta lokal komertzialetan, diseinua, obra zuzendaritza
eta gremioen koordinazioa. Beste aldetik, irakasle izateko masterra burututa, 2016 urtetik, irakasle dabil 2. hezkuntzan, plastika emanaz. Eta hori gutxi ez balitz bezala, eszenografian masterra egin zuen 2016an Bartzelonan, eta ordutik, antzezlan ezberdinen atzean lanean dabil, eta baita erakusketa ezberdinak diseinatu eta eraikitzen ere. Bimila eta 2015 urtean, Max Glaenzel eszenografo kataluniarraren laguntzaile izateko aukera izan zuen hainbat lanetan. Victoria, Don Juan, Julio César, ondoren Euskal Herrira bueltatuta, hemengo konpainiekin lanean hasi zen. Frangoren bilobari gutuna lanean, Simon Fuchsek zuzendua, eszenografiaren eraikuntzan laguntzaile izan zen. Ozkailu lanean, Manes Fuchsena, eszenografiaren eraikuntza egin zuen. Besaulkian, Ander Lipusenean, diseinua. Benetan be konpainiarekin, inondik inora, Porno versus Afrodita edota batetik bestera antzezlanetan ere aritu da. Azken hau, orain gutxi estreinatua. Eta haietan, eszenografiaren diseinu eta eraikuntza burutu du. Eta eskuartean ere, baditu hainbat proiektu. Oscuro, oscuro de tu frente, ay, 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 toma este vals. Hau guztia, euren artean oso ezberdinak diren erakusketen diseinu, eraikuntza eta muntaketarekin uztartu izan du. Itxaropena ez da inoiz galtzen, Gerra Zibilaren azken egunak. Arkitektura garaikidearen distira, Antonio de Trueba Bizkaiko kronista eta beste hainbat erakusketa. Gaurkoan gurera ekarri dugu bere lana ezagutu dezagun eta antzezlan ezberdinen atzean dagoen eszenografia nola sortzen duen jakiteko. Ongi etorri 2. kafeko kafe utxera, Amaia Garateolano. Kaixo. Kaixo, Amaia. Arratsalde honetan. Aizu, Amaia, lehenengo galderanik egingo dizut, ostegunero, kafe utxaren protagonistoi egiten dizuedan bezala, eta gero janak helduko dio gure lemari. Baina, galdera sinplea da, kafezalea zaren ala ez erantzun behar diguzu. Begira, ninez, kafe deskafeinatua hartzen duen pertsona horietako bat. Sentitzen dut. Goiuri oianan, nik jomarra daukate. Egizuek entrevistarekin. Agur, gerrote. Amaia, berdin maite zaitugu eta berdin jakin nahiko ditugu zure lanen inguruko bat xehetasun, baina estadistiketan jakintzazu minoria zaretela kafezale etzareten edo kafezale deskafeinatu zaretela. Eragin handia egiten dit kafeinak. Eta orduan, kafein hartzen badut, aztena aizea hormetatik gora eskalatzen, eta... Ados, lasai, ez da ezer gertatzen, den ondo. Bueno, Amaia, elkarrezketarekin pixkat sakontxiagoa hasiko gara. Aipatu dut arkitektoa zarela, eta eszenografoa ere bai. Pixka bat konta iguzu, nola egin zenuen, arkitekto bezala ere jarraitzen duzu, baina nola egin zenuen saltoa arkitektura ikasiz ondoren, eszenografiaren mundu horretara? Izan zen, aldaketa bat, erabaki bat hartu nuena, decepziotik, erabat, esari dut, nik bukatu nuen arkitektura karrera, jarri nintzen lanean arkitektoa bezala, eta, deskubritu nuen arkitekto ogibidea ez ala nik uste nuena. Hobeitzat, nik momentu horretan aurkitu nuen ogibidea. Ze badaude arkitekto izateko modu asko, egia esan. Baina, niri tokatu zitzaidana, askoz ere burokratikoagoa eta askoz ere aspergarriagoa, nik buruan neukanarekin alderatuta. Nik imaginatzen nuen lan bat oso sozialki konpromiso handikua eta sorkuntzaldetik oso intensoa, eta aurkitu nuen, arkitekto baten lana izan daitekela 90 baten, borrokatzea, mundu guztiarekin, legearekin borrokatzea, araudiarekin borrokatzea, udaletxearekin borrokatzea, gremioekin borrokatzea, orduan izan zen, uste eta bostena niretzako, arkitektura karrera berez oso polita iruditu zitzaidan, baina gero ez horren beste lana. Eta erabaki nuen, nire sorkuntzan ibiltzeko behar horiek edo berbideratzea, kreatiboagoa izango zen esparru batera. Eta antzerkia izan zen
asko gustoko nuen ja, eta bueno, salto egin nuen. Eta konta iguzu pixka bat zer den, zuk antzerkian egiten duzuna, eszenografo baten lana zer da, ez dakienarentzat, edo agian irudikatzen dugu ez, eszena, hitzak esaten duelako, eszenan gauzak jartzia edo ez dakit, baina zer da zehazki? Bai. Azkenean da, niretzako eszenografia edo espazio eszenikoa historiaren beste persona bat da. Narratiboki presentzia dauka, ematen dio ez bakarrik testu inguru fisiko bat, baizik eta testu inguru psikologiko bat, emozional bat, bai? Eta izango da, beste pertsonaiek bezala izango du bilakaera bat. Espazio horrek lagunduko dio ikusleari sartzen nolabait giro emozional baten, bai? Eta bidaiatuko du, eta aldatu egingo da, eta hortaz lagunduko dio ikusleari ulertzen narratiboki bidai hori ere bai. Izan daiteke gero fizikoki hori nola egiten da, hori ez da 1000 modu desberdin daude. Orduan, depende zuzendaritza, depende dramaturgia, gauza askoren arabera gorpuztuko da modu baten edo beste baten. Eta da hori da, aktorei ematea jolasteko eta izateko espazio bat. Eta nola sortzen duzuzuk espazio hori? Segurazki aipatu duzun bezala, modu asko daude, zuzendari batekin akaso modu batera, beste batera, baina oroar baduzuola zeo zer egiten duzuna edo egin ohi duzuna? Nik esan duzun bezala, zuzendariaren arabera asko aldatzen dira, lan egiteko sistemak, eta hori ere bada oso interesgarria lan honetan, bai? Zuzendari bakoitzarekin egokitu behar duzula zuk zeuk, zure lan egiteko modua, da hori erronka polita da. Nola egin, ni hasten naiz beti, saiatzen naiz behintzat, testua ondo ulertzen. Ondo ulertzen edo zirrikitu guztietan murgiltzen eta saiatzen naiz zuzendariarekin asko hitz egiten aldudan neurrian eta zuzendariak nahi duen neurrian, noski. Baina pixkat saiatzen naiz bilatzen, zein den zuzendariaren ikuspuntu partikular eta pertsonal hori, ez? Eta beti agertzen dira metafora batzuk, agian, eta metafora horietatik hasten zara tiraka, eta oso emozionaletik lan egitea gustatzen zait niri, bai? Oso sentimenduetatik eta hortik lan egiten dut. Saiatzen naiz imaginatzen dut, igual estena batzutan zeintzuk dira nik estena horrekin lotzen dituan emozioak, bai? Edo zuzendariak, ze emozio bilatzen dituen estena baten. Eta orduan nik saiatzen dudana da, bilatzen ze espaziok eragin ditzakeen, edo provokatu ditzakeen emozio horiek, bai? Osea, harreman hori oso garrantzitsua da, zuzendariak erekin izaten duzun harreman hori, eta zuk esaten zenuen bezala testuan adierazi edo ukitu nahi diren emozioiek ere ondo ezagutzia. Bai, hori da. Eta badago askotan zu ari zara sortzen, baina berez egia da espazio fisiko bat egon badagoela, ezta? Antzoki baten pentsatzen ari garenean behintzat. Eta irakurri diot estenografo bati, eta pixka baldotu nahi nuen zurekin, zu bazarelako bai arkitektoa eta bai estenografoa. Eta hau da, estenografo frantses bat, Jean Guillecat, eta berak esaten zuen aspaldiko esaldi bada edo komentario bada. Arkitektuen diktadura zegoela. Arkitektoak zirela askotan, esaten zutenak edo zehazten zutenak nola egin behar ziren gero oholtzan gauzak. Hau da, antzokia diseinatzen zuen arkitektoak askotan baldintzatu egiten zuela gero bertan zer egin zitekeen. Eta beretzat, benetan ederra zela, antzoki batean edo leku batean, arkitektuak uzten zuenean benetako askatasuna ondoren bertan gauzak egin alizateko. Eta bera horregatik sentitzen zela antzerkian aske edo berezia egiten zitzaio antzerkiak bazuelako hori eraldatzeko ahalmena edo. Orduan ez dakit nola ikusten duzun zuk hori, egia da arkitektoek askotan antzokiak sortu edo egiten dituztenean baldintzatu egiten gaituztela edo zaituztetela zuek? Bai, begira. Gertatzen dana da, espazio bat diseinatzerakoan arkitekto bezala, ezagutzen badituzu benetan espazio horrek izango dituen beharrak,
aukera izango duzu egokitzeko eta bueno, eskaintza zabal bat egiteko, bai? Baina gertatzen da, gehienengotan, normala denez, arkitekto guztiek ez dakite nola funtzionatzen duen antzoki batek, barrutik. Ez dakite adibidez, antzoki bat antola daitekeela publikoaren ikuspuntutik ari naiz, adibidez, ez dakite antola daitekeela 2 bandatara, 4 bandatara, hau da, izan daiteke publikoa egotea agertokiaren aurrean, aurrez aurre, edo izan daiteke publikoa egotea adibidez agertokiren inguruan, agertoki osoa inguratuz, bai? Aukera horiek arkitekturak ahalbidetu behar ditu, bai? Hortaz, arkitekto bezala diseinatzerakoan antzoki bat, kontuan izan beharko lukete, publiko eta agertokiaren artean formatu edo erlazio desberdinak gerta daitezkeela. Bai? Hau da, arkitekto bezala ari gara infrastruktura bat, azpiegitura bat definitzen, gehiegi ezagutu gabe gero bertan zer gertatzen den, zer gertatu daitekeen. Orduan, bai, sortu daitezke gatazkak eta sortzen dira. Amaia, arkitekto eta eszenografo zaren horretan, eta bi esparru horiek ezagutzen dituzun horretan, zer egiten duzu gehiago, korporatibismo arkitektoniko oruntz jo, edo zure kide direna kritikatzeko askatasuna baduzu, ze? Hau publikoari azaldu egin behar diot. Antzokietan ezoikoa da, antzoki ia orotan, edo askotan behintzat, teknikariek, eszenografoek, argiztatzaileek, zuzendariek, urteak pasatzea antzoki baten diseinu arkitektonikoa edo kritikatzen, ez? Horren, ez dakit Amaia Garatek nola bizi duen, hau, horrelakoak esaten direnean, saiatzen zaren zure kide diren horiek pixkat justifikatzen, edo zu ere bazaren pixkat inkisidorearen paperean sartzen zaren horietako? Nik saldo egiten ditut nire kideak, saldo egiten ditut inolako zalantzari gabe. Zenbat eta zenbat arkitekto daude, eraikinak egin dituztenak jakin gabe eta ezagutu gabe, benetan ze behar dauden antzokietan. Bueno, gehiengoa esango nuke sentitzen dut, baina hor renegatu egiten dutera bat. Eta zure antzokia eraikiko bazenu, edo diseinatu beharko bazenu, arkitekto bezala, nolako haingo zen? Ba, ez dakit. Ez dakit, eta hau da eman aldizudan erantzunik eta zintzoena. Orduan, hasiko nintzateke, egingo sortuko nuke komisio bat, eta jakitunen komisio bat, eta galdetuko nieke beraiei, eta egingo genituzke baina inguru batzuk, eta guztien artean erabakiko genuke. Baina gero kasu egiteko, ez da Amaia, komisioiek osatzen dira antzoki askoen bueltan, gero arkitektuk ez dut egiten, baina komisioiek aspaldi existitzen dira. Ja, gero ze kasu egiten dioten ja hori beste bataila bada, ez da? Bai. No olvidaré. Bueno, Amaia, badaukagu zuretzat galdera bat, ez dagoena bigarren kafearen laborategian bertan. Kontua da, astez-aste, gure gonbidatuak kateatzen zaituztegula galderen bitartez. Datorren asteko gonbidatuarentzat, Oianak eskatuko dizu galdera bat. Baina joan den asteko gonbidatuak zuretzat galdera utzi zuen. Arratsalde on danoi, arratsalde on Amaia, Maitia. Ia, hemen nire galdera. Imaginatu baliabide guztiak zeure eskura daukazuzala, eta zein izango litzateke sortuko zeunkean eszenografia, mota, estiloa, zer ingo zeunke? Hala, ja zensatu esun. Morzu handi badanontzako, agur. Jo, naia zar, ez da? Pues oso galdera polita iruditzen zait, egia esan. Ireki egia, torden pixkat bertigoa ematen du, baina egia da batean etorri zaidala eta oso argi ikusi dudala. Nik ingo nuke zerbait kolektiboa, kooperatiboa, eta nik neuk eszenografia sortu eta diseinatu gabe, saiatuko nintzateke egiten bideratzen sorkuntza kolektibo bat. Bai? Hau da, bideratzen herritarrek beraiek egin zezatela artelan kolektibo bat beraiek disfrutatzeko kalean. Pixkate oso utopikoa da, baina bai, hortik bideratuko nuke. Bai, antzerkia oso kolektiboa da. Antzerkia talde sorkuntzan oinarritzen da, eta hori da izuzen ere dakan gauzarik eta politenetakoa. Hori da arkitektura faltan bota izan zenuen gauzetako bat?
Bai, hori da, hain zuzen ere, bai, arkitektuak gainera badaukate oste pixka bat, janero solitario, eroe bakarti eta ego haundidun, jakitunen zera hori badaukate, eta guzti horretatik aldentzea izan zen pixka, bai, kolektibotasunean ni askoz ere erosago sentitzen naiz, talde lanean, eta gainera antzerkian dagoen giroa, dagoen jendea da, artistikoki sensibilidade oso handia daukan jendea eta plazer bat izaten da beraiekin lan egitea egia esan. Zure lanetako batera jo nahiko nuke, justu oraintxe bertan urriaren 30ean oker ez banago estrenatu zuen Benetan Be konpainiak batetik bestera lana, eta zuk beraiekin, Benetan Be konpainiarekin lan batean baino gehiagotan aritu zara, orain irudiak ikusten dituztenek Porno versus Afrodita lana ikusten dute, bertan ere aritu zinen. Konta dezakezu pixka bat batetik bestera lan honi buruz, uste dut familia ikuskizuna dela? Bai, hori da. Eta txorien mundura eramaten gaituen lan bat. Bai, kasu honetan zan, enkargu bat nahiko zehatza. Bada migrazioi buruz hitz egiten duen zera bat, antzeslan bat, bai, familientzako egindakoa, oda umeentzat ere egindakoa, eta zuzendariak oso argi zeukan zer nahi zuen taula gainean. Bere buruan argi eta garbi ikusten zituen, behar zituen objektu, atretzo eta espazioak. Eta hortaz, nik batzutan egiten dut konpainia edo zuzendariaren bidaide funtzioa, sorkuntzan. Kasu honetan, egina zegoen sorkuntza nolabait esateko, ez, diseinu aldetik. Hortaz, nik egiten dut gehiago eraikitzaile funtzioa, bai? Eta oso gustatu zitzaidan asko proiektu honetan izan zen materialekin experimentatzeko aukera izan genuela. Bai, sortu genuen horrelako arroka faltsu bat, jolastu genuen fibra de vidrio esaten da erderaz, bai, zuntzarekin, eta baita ere, bai, hori da, beira, zuntzarekin, eta izan zen material aldetik gauza berriak eta teknika berriak deskubritzeko momentu bat. Eta nik uste emaitza polita geratu dela, eta niko konbidatzen zituzte eta antzeslaban nago ikustera. Aukera badokazue. Saiatuko gara aukera dugun, nik Porno versus Afrodita ikusi nuen, edo I Love Gorka Urbizu. Eman zenuten insistentzia festarekin. Izen buruarekin, ez da? Saldu egin nahi genuen, jendea ikusea joteko. Amaia, astero, agendan karteleretan tope egontzan lan bat da, zorionez, gainera pozondiarekin. Eta egiten zuten aurkezpena pixkat erdibana. Eta orduan, oianak aurkezten zuen da gaur, musike barrin, Porno versus Afrodita edo I Love Gorka Urbizu. Horrela ez aste demoraliosoa pasa genuen. Performance bat. Ja, hasi egiten zen gurekin. Ensaiatzeko gatzen aurretik. Aurkezpen performatibo radiofoniko oso polita egiten zen. La vida es bella, ya verás, como a pesar de los pesares, tendrás amigos, tendrás amor, tendrás amigos. Un hombre es solo una mujer, así llamados. Uste dut orain, Anita Maravillasekin ere, zerbait sortzen ari zarela, ezta? Txotxongiloak egiten dituzte, Anita Maravillasekin txotxongiak egiten ditu, gainera ondoren Titiri Jairi buruz ere arituko gara, oraintxe Tolosan ospatzen ari den nazioarteko txotxongilo jaialdiari buruz. Hau berria da zuretzat, edo txotxongilo mundua ezagutzen zenuen aurretik, edo nolako izaten ari esperientzia? Begira, txotxongiloen kasua bai bada berria niretzat. Ez horren beste, badakizuen ni H teatroan ari naizela, eta Iñaki Ziarrostarekin egiten dudala lan.
Eta Iñaki badauka, zentzorretan badauka esperientzia nola ez, urte asko daramatzaia antzerki munduan, baina niretzako berria zen, eta asko ikasten ari naiz. Ze bada beste modu bat espazioa ulertzeko, txotxongilaren bitartez, manipulatzaileak daukan presentzia, eta bere gorputza nola mugitzen duen da nola erabiltzen duen, oso desberdina da aktore batekin alderatuta. Eta bai da beste ikuspuntu bat, eta oso interesgarria izaten ari da proiektu hau, gainera hemen bai ari gara hasieratik sorkuntzan murgilduta, eta lan egiten taldean, oso taldean, aktorekin, manipulatzaileekin, zuzendariarekin, iluminatzailearekin, eta benetan bereziki gozada bat izaten ari da prozesu hau. Bai. Ni irrikitan nago ikusteko zein izango zen helmuga, ze oraindik gabiltza hor, badakizu, sorkuntzan momentu batzu daude nora ezean, disfrutatzen, baina nora ezean zaretzatela deskubritzen eta experimentatzen, eta hortxe gabiz. Oso gustora. Eta nik aipatu dut lehen zure biografian estenografiak sortzeaz gain, erakusketa asko ere zuk sortu izan dituzula. Oso ezberdina izaten da lana batean edo bestean, gaiak, segurazki asko baldintzatzen du, ez? Bat aipatu dut nik lehen gerra zibilaren ingurukoa, itxaropena inoiz ez da galtzen lana, bertan esaten zen erakusketara sartzen zenean, bisitariak nahi zenutela sentitzea garai hartan bizi izan zena, ez? Iluntasun hori, intimitasuna, ez dakit oso ezberdin lantzen duzu bata edo bestea edo azkenean? Galdera honek ematen dit, ez dakit, igual 3 orduz edo hitz egiteko. Begira, oso ezberdina da, baina biek daukate amankomunean transmisioa dela, azken finean. Transmisioa emozioen bidez bilatzen dut nik egitea, bai? Orduan hori badaukate amankomunean, biak dira espazialak, noski, baina niretzako bat da oso bizia, aktoreak daudelako hor espazioarekin elkarrera ginean eta espazioa eraldatzen, eta hortaz espazioa da kasi jolastoki bat, bai? Aktorek jolastu egin behar dute espazio horrekin eta bestea, museoena, da gehiago diseinua, eta ez da ikutuko tamales museoetan ez digutelako usten ezer ikutzen, bai? Hortaz, planteamenduak oso desberdinak izaten dira. Egia da, nik agian antzerkian daukadan, o antzerkiko eraginegatik, saiatzen naizela erakusketak diseinatzerakoan, sartzen beti zerbait interaktiboa, zerbait publikoak jolas dezan minimo bat, bai? Nik uste somatu egiten zaidala. Baina biak egiten zaizkit oso erakargarriak, egia esan, bai. Eta hau ez dakit baden, noiz bai pentsatu duzun zerbait, baina esan duzu lehen, benetan lan horretikin, batetik besterarekin, material ezberdinekin lanean aritu zinala. Orain Anita Marabillasekin txotxongiloen munduan murgildu zara. Badago zerbait egitea gustatuko litzaizuken adibidez, ez dakit, opera batentzat eszenografia ze gustora egingo nukeen. Edo ez dakit, ja gauza asko probatu dituzu, baina akaso besteren bat ere hor buruan, badago. Begira, operanena izan daiteke interesgarria batez ere baliabideengatik, bai? Operak ematen dizkizu denbora, dirua, erronka, eta ondo, bai, erakargarria da. Baina niretzat, egia esan, erakargarriago egingo litzaidake adibidez dantza ikuskizun bat egitea. Ze dantzan, dantzariek beraien gorputza nola erabili, uste dut hor badagoela sekulako potentziala espazio eta atretzo eta espazio eszeniko aldetik asko jolasteko, asko experimentatzeko dantzarekin. Eta hor badaukan gogoa, bai, gustatuko litzaidake asko. Hendik entzuten dutenek, ez, dantza mundukoek, Amaia hortxe dago pres, beraiekin lan egiteko. Bai. Eta dantzan izan daiteke akaso oso soilak izaten direla eszenografiak eta agian ez dela gauza askorekin jolasten, izan daiteke? Badago igual minimalismoarako joera gehiago, ez? Bai, badago minimalismoarako joera eta gero nik uste badela inertzia gauza bat ere, bai. Esan nahi dut, ez dakite agian oker nabil, baina nik izango nuke dantzariak daudela beraien gorputzarekin oso kontaktuan, eta baina jaso duten hezkuntzan ez dagoela horren beste espazioarekiko hartu eman
horrekiko atentzioa edo. Hau da, aktorei bai ematen zaie eskuntzan, beraien eskuntzan kaina handia espazio eszenikoarekin, ez? Ez dakit, ari naiz intuizioz, Osea, igual hankasartzen dago modu terrible baten. Urrengo dantzariari galdetzeko galdera proposa da. Eta, aztertzeko. Niko goratu dut hori esaten ari zinenean, Let Siluet konpainiaren Martxel Rodríguez Lesakarraren konkabo eta konbexo lana, eta gogoratzen dut, ez dakit, struktura bat zeukaten burdinezkoa izango zen edo, eta ze erabilera politia ematen zioten, karo, izenburuak esaten zuen konkabo, konbexo formekin jolasten zuten, bi dantzari ziren eta beraien gorputzek ere forma oso linealak eta zituzten, eta elementu horrek zenbat ematen zion espazioari. Izugarria zen. Burura etorri zen. Bai dausnartzeko anina izatrebitzen, zuek baino askoz aditu izatetik urrunago nago, eta baino ez dakit nola parte hartzen saiatu hontan, baina bai akaso sentsazioa daukat, dantzea emanaldidan askotan gorputza bera ez, Amaiak aipatzen zuen gorputzarekiko, barruarekiko harremana, bihurtzen dela pixkat eszenografiaren atal, ez? Badela erakusten den zerbait eta aktorearen kasuan, lanaren arabera izan daitekela edo ez. Hori da. Atentzioarekin ere lanaren zuzendariak akaso zailtasun gehiago izango ditu onartzeko bere dantzarien gorputzak eta koreografiak atentzioa pixkat galtzea, eta ez dakit akaso hortik egon daitekela baina. Bai, dena den nire oso interesgarria iruditzen zait, sartzea, batzutan gertatzen zaigu guri ere bai, ez? Segun eta ze jantzten ditugun, mugitzen gara modu baten ala beste baten, bai? Hortaz, segun eta ze nola hornitzen dugun gure espazioa, horrek ere sort ditzake beste kodigo batzuk, beste arau batzuk, eta hortaz, beste modu baten dantzatuko gara. Ez dakit, nire gauza hauek asko gustatzen zaizkit, alterazioak eta kodigo aldaketak, eta interesgarria iruditu zait. Oso interesgarria iruditu zait hori. Bai. Iaia solasaldi bat antolatzeko. Bai. Hemen lagun gonbidatu eta hemen tertulia moduko bat plantatzen. Ez hemen txokoa badaikagu, goxo bateko. Kafe baten bueltan. Deskafeinatu baten bueltan. Eternamente. 2 minututxo pasatxo arratsaleko 5:00 estudio zentraletara azken orduaren bila joateko, jana azken galderatxo bat egiteko tartea badaukagu. Azken hori zen. Beti, ez zaizu bat ere gustatzen maite duta eta azken galdera. Bai, galdetuko nioke zer esan nahi duen hola bukatzeko berak, edo bestela buruan eukan galdetu izutea lanen bat egitea gustatuko litzaizuke, nik operaren adibidea jarri dut, baina badago arkitektua ere bazara eta badago antzokiren bat. Horre egin nahiko nuke, antzokiak duen berezitasunagatik, edo ikuslegoaren lekuak, edo ez dakit lekuak berak magia dauka, edo ez. Nik uste naizela oso ambiziosa, nik uste gustatzen zaizkit askoz gehiago espazio txikiak. Eta hortaz, ez dakit, kafe teatro baten, intimidade hori izugarri gustatzen zait. Bai, orduan ez nizuke esango euskalduna jauregia, edo Arriaga, edo ez, eski igual esate dizut, ez dakit nipa. La Fundición, edo, ez dakit, holako espazio txiki baten, antzokia. Bilboko antzokian, kontzertu baterako, estenografia antolatu. Jase polita. Bai. Ni joan den ostiralean, lehenengo aldiz izan nintzen topiken, lotxamatei, baino antzokian, eta irutu zitzaidan, zoragarria adibidez bertan zerbait egitea. Amaiari bialdi gura intxe gure laborategiaren argazkitxo bat, guk hemen badaukagu, halako tapoi beltza edo teloi beltzeko fondo bat, eta elementutxo batzuk, txikia balin bada benetan gustatzen zaizuna, hemen mikroantzerkirako leku aproposa daukazu Amaia. Gero botak izan eta kontateko diguzu. Amaia Garate Olano, plazer bat izan da, akaso solasalditxo hori antolatzen badugu inoiz gonbidatu beharko zaitu guz, oso interesgarri izan da, arkitektura eta eszenaren kodigoetan zurekin aritzea, baina horrela egin behar dugu eta gortu bat zaitugu, beste bat arte behintzat, beste bigarren kafe deskafinatu bat hartu bitartean, segi ondo eta eskerrik asko? Eskerrik asko zuei, plazer bat izan da eta ondo segi. Mila esker eta gozatu kontzertuan. Bai. Agur.
Pablo Milanesen Jolanda kantuarekin iritsi gara arratsaldeko 5:00 bagoaz Naiz Irratiaren estudio zentraletara, han baitugu Pelilekuona lankidea azken ordukoaren berri emateko. Peli, arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeko 5:00 janko dira eta esan beharra dugu Siemens Gamesak Nafarroan duen presentzia bermatuko duela ahalik eta eragin txikienarekin. Enpresako kontseilari ordezkaria Maria Txibite lehendakari ordearekin bildu da Iruñan eta exekutiboaren buruak Nafarroko konpainiako langileekin konpromisoa eskatu dio. Ela Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek berriz elkarretaratzea egin dute goiz honetan enpleguak egonkortzea eskatuz. Joken Eikol Siemens Gamesako kontseilari delegatua ostegun honetan adierazi du Nafarroa funtsezkoa dela Siemens Gamesaren jarduerarako eta hala izaten jarraituko duela etorkizunean ere. Txibitek bilera egin du esan moduan Siemens Gamesako kontseilari ordezkariarekin eta kezkatuta agertu da konpainia egiten ari den berregiturak eta prozesuekin gobernuak ohar batean jakinarazi duenez. Ildo horretan, enpresako kontseilari ordezkariak adierazi du Nafarroan epe luzera jarraituko duela eta egungo egoera ahalik eta eragin txikienarekin amaitza espero dutela. Siemens Gamesak egun 1.800 langile dauzka Sarrigurenen eta beraz egoitza hori munduko handienetako bat da. Ela Comisiones Obreras UGT sindikatuek protesta burutu dute gaurkoan, langileak enpleguaren egonkortzea orain lelopean bildu dira eta bertan Mikel Zarandona UGTko ordezkariak oroitarazi du 2017an Siemens iritsi zenetik etengabeko berregiturak eta prozesuan daudela, enpresaren kudeak eta kritikatu dute eta adierazi dute plantilla murriztea ezin dela irtenbide bat izan. Espainiako diputatuen kongresuko osoko bilkurak 2023ko estatu aurrekontu orokorrak onartuko ditu gaur, gehiengo zabalarekin 200 zuzenketa baino gehiago onartu baidizkiote testuari. Beganberak onartuta lege proiektuak senatuan izango du jarraipena, oraingoz koalizio gobernuak bermatuak ditu aldeko 174 botoak, alegia testua gehiengo soilez onartu ahal izateko. PSOE, Unidas Podemos, EAJ, EH Bildu, PDeCAT, Coalición Canaria Más País, Compromís eta Partido Regionalista de Cantabria izango dira. Alde bozkatuko duten horiek, baina azken orduotan ere Gabriel Rufienek berretsi du gobernuak RZren aldeko 13 bozak jasoko dituela. Madrilen ere gaurkoan eztabaida izan da eskuin mediatikoan EH Bilduk aurrekontuei eragin emango dien babesagatik eta Mertxe Aizpuruak berretsi du dagoeneko 3. aldia dela. Señorías de la derecha, llevamos 3 años, 3 alcanzando acuerdos con este gobierno, todos en beneficio de la gente, todos con fuerte carga social y económica, todos para la mayoría social y trabajadora. Geure mugetatik kanpo berriz Frantziako justizia ikertzen ari da Emmanuel Macronen 2017ko presidentetzarako kanpainak legez kanpoko finantzaketa izan ote duen McKinsey aholkularitza enpresaren bitartez Le Parisien egunkariak jakinarazi duenez. Egunkari horretan azaltzen denez, 3 epaile instruktore izendatu dituzte ikerketa hori zuzentzeko favoritismoko eta hauteskunde kanpaina baten legez kanpoko finantzaketako karguetan oinarriturik, McKinsey eta milioi askoko kontratu publikoen baitan. Ekimen judizial hori abian jarri zen senatuko ikerketa batzorde batek Macronen agintaldian aholkularitza enpresek herri administrazioen lanean izan zuten eragina gero eta handiagoari buruzko egindako txosten batean oinarriturik, batzorde parlamentarioak azpimarratzen zuen 2018tik gobernuak bikoiztu egin zuela estatu administrazioaren lan askotarako aholkularitza pribatuetarako baliabidea, esaterako 2021 urtean horretarako exekutibo frantsesak 894 milioi baliatu zituen. Kexu zen aholkularitza enpresei egotzitako kontratuen igoera horretaz Frantziar Senatua gardentasunik gabe egintzelako eta gainera azpimarratu zuten McKinseyk onuradun nagusienetako bat zenak 2011 urtean eta 2020 artean
ez duela sozietateen gaineko zergarik jaso. Horiek ala, arratsaldeko 5 eta 4 direlarik, esan behar dugu, une honetan N634 errepidea itxia dela Zumaia eta Zarautz artean itsasaldeko arriskuagatik, beraz, bestelako alternatibak bilatu beharko dira. Hori esen, une honetako albisteak 6etan gehiago. Gero arte. Eskerrik asko Peililekuna lankideari, arratsaldeko 6etan informazio gehiago, gu bagoaz aurrera bigarren kafean. Cuando me acuerdo de ti, rememoro el principio del fin. Compartir nuestro paso al andar, escuchar nuestro miedo o inseguridad. Realidad que solo al asumirnos sirvió de cimientos para construir. Despacio logró sacar a la fuerza del bien y del mal. No mirar solo afuera y sentir que a veces la enemiga está dentro de mí. 1000 mujeres, distinta opresión, van tejiendo la lucha desde el corazón. Bihar, azarako 25, emakumeen aurkako indarkeriaren kontrako nazioarteko eguna da. Feminismoak arantzaz betetako bidea zeharkatu du honaino iristeko, eta asko daukagu aldarrikatzeko, baina gutxi azaltzeko. Honezkero, emakumeak etengabe zapaltzen dituen edo gaituen sistema patriarkal batean bizi garela ohartu ez denak ez du ohartu nahi izan. Eta badakizu esaten dutena, ez dago itxu okerragorik ikusi nahi ez duena baino. Baina segundo bakar batez, begirada bere zilborretik aratago, altxaduen pertsona orok daki botere harreman desorekatu hau indarkeria dela. Eta nehorkuka lezake indarkeria hori nonaikoa dela. Etxean, kalean, eskolan, medikuarenean, bulegoetan gertatzen da. Baita, ustez herrialde bat ordezkatzen duten eta goi mailako ikasketak dituzten langile publikoen ahotan ere. La judicatura. Hay que tenerla de cemento armado para insultar a profesionales que se han pasado años de su vida estudiando Derecho y una oposición, cuando el único mérito que tiene usted es haber estudiado en profundidad a Pablo Iglesias. Zuk duzun meritu bakarra Pablo Iglesias sakon aztertu izana da. Hitz horiek Carla Toscano Vox alderdiko diputatuak Irene Montero Espainiako berdintasun ministroari eskaini zizkion, atzo, Espainiako Kongresuan izandako aurrekontuen eztabaidan. Toskanok bortxatzaien askatzaile ere deitu zion. Eren egun, azaroaren 22an, Ciudadanos alderdia izan zen Irainen arduraduna. Zaragozako Carmen Errarte zinegotziaren bitartez. Udalean egindako ogasun batzordean, sexu askatasunaren berme integralaren legearen arira, esan zuen Irene Montero dagoen tokian dagoela alfa harrak ernaldu duelako. Cuando me encuentren, que digan siempre. Azken 58 ordutako bi adibide besterik ez dira. Irainen euneko oso baxua islatzen duten bi adibide. Monterok planto egin du, eta hitza jarri die eraso horiei, indarkeria politikoa. Asko izango dira orain horren aurka egingo dutenak, eta kontzeptua barregarritzak hartuko dutenak. Horren aurrean, hemeroteka errepasatzea bezalakorik ez dago. Y aún así salí solita. 2018ko martxoaren 14. Mariel Franco, Brasilgo giza eskubideen aldeko aktivista eta zinegotziak, Rio de Janeiroko erdigunea zeharkatzen ari zenean, autoz, ekitalde politiko batean parte hartu ondoren, kobalt batzuen segika atzetik. 9 terdiak aldera, Joaquin Parai eskalean, ibilgailua Marielen autoaren parean jarri zen, eta 13 tiro jo zituen. Horietako 9 karrozeria txikitu zuten, eta 4 beira zeharkatu. Zinegotziari 3 tiro eman zizkioten buruan eta bat lepoan, eta gidariak gutxienez 3 tiro jaso zituen bizkarrean. Ondorioz, 2 hil ziren.
llénenme de flores, cúbranme. 6 egun lehenago, martxoaren 8an, milaka emakumek haren izena oiukatu zuten Brasilgo hainbat hiritan, emakumearen eguneko manifestazioetan. Marieleko ospe handia lortu zuen emakumeen eta gazteria beltzaren eskubideen defentsan, fabelen komunitatean eta LGTBI komunitatean. Ya nada nos contiene y que suenen los Mariel Franco, Brasilgo alderdi sozialistako eta askatasuneko zinegotziak 2016ko Rio de Janeiroko hauteskundeetan boto gehien jaso zituen 5. parlamentaria izan zen. Baina are gehiago, ama, feminista eta soziologoa zen Mariel Franco. Giza eskubideen aldeko militantziari eta herrialdeko herri sektoretako indarkeriazko ekintzak salatzeari eskaini zien bizitza. Bere borroka, lagun baten heriotzaren ondoren hasi zen. Polizia eta droga trafikatzaileen arteko tiroketa batean bala galdu batek hil baitzuen. nos quitaron el miedo. Frankoren hilketa argitu gabe dago oraindik, eta eskubideen defendatzaileen aurkako indarkeriaren ziorgabetasunaren adibide bihurtu da. 2020ko udal hauteskundeetan parte hartu zuten 152 emakume hautagaiei egindako inkesta baten arabera, horien 98% indarkeria motaren bat jasan zuten hauteskunde kanpainan zehar. Hermana, yo te quiero. La urte lehenago, 2014ko abendua, Oaxaca, Mexiko. Difamazioa, ospea galtzea, larderia, jazarpena eta gurdi bidetako atentatuak jasa zituen Elisa Zepeda Laguna asmazateakak, emakumeen eskubide politikoen defendatzaileak. Bere hitzak berreskuratu ditugu, egoera azaltzeko. Izugarria izan zen nire eta nire familiaren aurka zijoazelako. Emakumeen aurkako mezu bat zen berriro mugimenduen buru izatera ausartu ez gintezen. Nire senideen negozioak errezituzten. Prozesu osoan nirekin zeuden lagunenak. Azkenan harrapatu ninduten. Bortizki jo ninduten, eta esaten zuten. Hau, herriko kontuetan sartzeagatik gertatzen zaizu. Argi geratu zitzaidan zergatia. Emakumeen aurkako erasoak salatzeagatik. Emakumeei laguntzeagatik. Emakumeok egin behar ezken ituzkeen gauzak egiteagatik. Tengo los bolsillos vacíos, los labios partidos, la piel con escama cada vez que miro hacia el vacío. 2016ko ekainako 26. Erresuma Batuak Europar Batasunan jarraitzari buruzko erreferendumaren kanpainaren erdian, hau da Brexitaren auzian, Joe Cox diputatu laborista hil zuten hainbat tiro eta labankada jasota, Bristoleko liburutegian, auzokideekin izandako bilera publiko batetik irtetean. Traba la daga, me mata, filuda la flama sin calma, que de las manos se me escapa, pero tengo mi rincón florido, sacar la voz, no estoy sola, estoy conmigo. Coxek hilabeteak zeramatzan mehatxuak eta gorroto mezuak jasotzen, asko misoginoak eta sexualak. Polarizazio politiko handiko uneak ziren, eta beste hainbat MPk diputatuk mehatxuak jaso zituzten. Jessica Phillipsek 600 bortxak eta mehatxo jaso zituen gau bakar batean. Baina poliziak esan zuen indarkeria digitalaren eta Coxen hilketaren artean loturarik ez zegoela. Bost hilabete geroago, Thomas Mer izeneko 53 urteko gizon bati bizi osorako kartzela zigorra ezarri zioten hilketarengatik. Epaimahaiaren ustez, krimena supremazismo zuriak bultzatutako hilketa bat izan zen. Marcada, palabra preparada, cada letra afilada hasta la cresta de la oleada, sin pena ni gloria, escribir esta historia, el tema no es caerse, levantarse es la victoria, venir de vuelta, abrir la puerta, estar resuelta, estar alerta, sacar la voz que estaba muerta y hacerlo. Adibide batzuk besterik ez dira, Aipan Ezakeen Berta Cáceres, Vicencia Paz Akatxi, Telma Cabrera, Jenny Neir Gómez, edo Mertxe Izpurua. Sin temor, respirar y sacar la voz.
Erabakiak hartzeko espazioetan parte hartze parekiderik izan gabe, ezin da genero berdintasuna hitz egin, ez da demokrazian sakontzeaz ere. Beraz, horrelako erasoek, simbolikoek zein fisikoek, emakume guztion berdintasuna eta autonomiari erasotzen diete. Erabaki politikoak hartzeko esparru publikoetara iristea oso zaila izan da emakumeentzat, baina borroka hasi besterik ez da egin. Se traga saga tras saga, raspa con su amarga espátula, huérfanos hace de brújula, se lúcida lenta en celo, blanca el arma, blanco el pelo, su blanca cara de crápula. Esta décima espinela, la que Violeta cantaba, la de la sílaba octava del payador, vieja escuela, y lo que duela, si es que tiene que doler, la flama sin calma que arder tenga, que así siga ardiendo, que siga fosforeciendo si tiene que... Eskerrik asko Goiuri Zeizarandia. Zuei. Eta zuri entzule, guri geratu zegoen gorputz, bera geratu bazaizu, sentitzen dugu, baina hoxe da realitatea. Barkatu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaleko 5:16 minutu, bigarren kafean zarete, bai naiz irratian eta segituan plan mordoa proposatu behar dizkizuegu asteburu ontarako eta aritu behar dugu arte eszenikoen eta txotxongiloen giroan bueltaka. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Disko baten azala kentzen pasatzen ditugu 10 minutu. Gero, mamia dastatzeko tarte zabalagoa hartzen dugulako musikaria saioan. Astelenetik ostiralera 10etako solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte, naiz irratian. Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Have you ever wanna trust somebody now? Trust my word. You can be hurt in many ways. Stop running so far, drowning in dark. You cannot say you're not that kind of woman. Get out from Osteguna da 5:19 minutu oraintxe zuzenean naiz irratian eta guk gaurko saioaren edo ostegunetako saioaren ohiko egitura zertxo bait eraldatu badugu ere, Oiana Maritorena genbek badakartza berarekin hurrengo egunetarako ostirala larunbata eta iganderako plan mordoa arte eszenikoi dagozkionak noski eta euren artean
lehenengoa, ostiralean, Eibarko Campos Elíseosen aurkeztu eskainiko dena. Bai, eta sutan utzi gaitu, oiurik, eta sutan lana. Eibarko Campos Elíseon esan bezala 7etan Jaso Fundazioak sortutako lana da, Iruñatik datoz, eta 37 musikari, 30 antzezle, dantzari, akrobata izango dira oholtzan, eta baita bideo proiekzioak ere. Eta gaia gainera, berdintasunaren ingurukoa esan genezake. 1909 kokatzen da, obra hau, New Yorkera bidaiatuko dugu, eta bertan Clara Lemig enpresa batean lan egiten sartuko da emakume hau, eta bertan biziko dituenak ikusiko ditugu. Emakumeen lan duintasunaren alde lan egingo du, eta azken batean emakume eta gizonezkoen arteko ezberdintasunak ikusiko ditugu, garai hartan, baina gaur egun ere jarraitzen dutenak. Ez tok ero desentxufatuta, Ugaoko kulturetxean eskainiko dute lan hau 8etan, eta izenburua desberdina bada ere, uste dutela formato txikian eskainiko delako, baina iraupen bera izango du, beraz, ikuskizuna osorik egongo da. Berriz ere hauteskunde garaia argi dago, lehendakari gaia 100 nunbaite ikusgai. Argi dago. Lekeitieko ikusgarri aretoan 8:30 ostiralean. Larun batean Igorreko Lasarte aretoan 8etan, eta igandean berriz Zizur nagusian egongo dira, bertako aretoan arratsaldeko 8etan. Beraz, kanpaina politikoa totala, bai. Benetan ematen du... Bai, hau bukatu eta bestea hasiko da. Bestea hasi da. Eta askoz gehiago gustatzen zaigu hau, bestea baino. Bai, honek parra egiteko aukera asko ematen ditu, besteak ere bai, baina besteak sumintzeko aukerak ematen ditu honek ez. Bai, hoixe. Luze edo motz hauekin ere parra egiteko aukera. Lasarteko leku ona aretoan izango dira 8etan. Amaraun, dantza, bertsoa, amatasuna eta musikan astuta, Antzuolako Torresoron, arratsaldeko 7etan. Don Juan ikuskizuna, Don Giovanni jaunari eskinitako lan hau, dantza ikuskizuna, Gasteizko printzipal antzokian izango da ostiralean, arratsaldeko 7:30. Eta Tolosan gauza asko egongo dira asteburu honetan zehar, baina bat gehitu behar diogu, Basotik itsasora ikuskizuna. Leidorren izango da hau, arratsaldeko 8etan, eta dantzaz konpainiaren pieza bat da. Dantza eta ikusentzunezkoak nahasten dituenak. Hasieran Beñat Gerekak zuzendutako 20 minutuko pelikula bat edo ikusentzunezko bat egongo da, eta ondoren Josu Mujikak sortutako koreografia. Eta larun baterako gauza gehiago. Oiana du. Bai. Glen Mikel Urdangarin jarri dugu eta esan dut, abesti hau ere, ez da Oiana, bale. Ez. Leku guztietan ezin nahi zion. Abesti hori gainera pixkate... Bai, badakigu zertzen. Eguneko ikuspegi kritikoak utzi du atzean eta atzean utzi barrekoak. Ikimi, Klik eta Oiana, 2 pieza egongo dira ikusgai Larresoroko herrigelan. Lehenengoa izango da atxaldeko 4:00 eta bigarrena berriz 6:30. Eta igandean Oiana Sopelako Kurtzio aretoan ere ikusgai izango da atxaldeko 6:00. Souvenir, komedia estralurtarra. Hau aipatu genuen Horman Foster konpainiaren lan berria zela, eta Errenteriako Niesen kulturgunean izango dira arratsaldeko 8:00. Ogiak hizketan baleki. Bergarako seminarixoan izango dira arratsaldeko 8:00 larun batean, eta hau aipatu genuen estreinaldia duela ez dakit hilabete izango da, Mamiak kolektiboaren lana da, eta Mamiak kolektibokoak urtarrilean hemen izango ditugu, eta 1836an kokatzen da obra, Gasteizen. Lerkar listaden eta protagonista da alargundu den emakume bat, oraindik ez da alargundu, baina bere senarra exekutatu egin behar dute. Spoilerra. Bai, hasieratik sinopsia hoxe da. Sinopsiak spoilerra egiten du. Bai, baina karo horrez da egongo... Ez, mamia beste leko batean dago. Mamia, hoxe, horregatik, bai. Mamia, ogiak. Bai. Oso ondo izate. Vale. Bai. Jerma. Larun bat eta igandean Donostiako Gaztezenan arratsaldeko 7:00 ikusgai izango da. García Lorcaren Jerman oinarritua izango da, baina bere testua ez du erabiltzen. Dantza pixka bat, sui realismo edo surrealismo betikoa izenburu honekin. Amore Bileta Etxanoko Zornotza aretoan, 8:00 surrealismo garaiko artistei eskinitako lana,
dantza edo mugimendutik. Besarkada hau ere dantza, Zigoitiako aretoan izango da atxaldeko 7etan, eta 2 emakume dira protagonistak, besarkada batean, eta eskultura bat, eta eskulturekin edo irudi hoiekin jokatuko dute, buztinarekin ere bai, eta uste dut oso lan interesgarria izan daitekela. Around the World, Brodas Bros konpainiarena, Zintruen igoko aretoan izango dira 7etan, eta konpainia hau Bartzelonakoa da, eta 2006an sortua, hip-hop eta dantza urbanoak egiten dituzte. Aitzindariak, Amurrioko antzokian arratsaldeko 8etan. Dantza garaikide pieza da, emakumeak omentzen dituena. Rosalia de Castro, Clara Campoamor, eta Nafarroatik hurbilago dauden beste batzuk ere bertako konpainiak sortua baita. Adibidez, Maravillas Lamberto edo Remigia Etxarren, hemen azkenaldian behin baino gehiagotan aipatu ditugunak. Eta larun bateko proposamenekin amaitzeko, 2, bata Victoria Eugenian eta bestea Kursalen bertan izango dena. Hori da, Victoria Eugenian otzikara lana egongo da, Berdini Dantza konpainiarena, arratsaldeko 6etan bai larun bat eta bai igandean ere. Gaitasun ezberdinetako pertsonak nahasten ditu eta ikusentzunezkoa ere badauka. Eta egia da, lehengoan hau jarri nuenean pentsatu nuela gonbidatu egin marko genukela norbait, baina egia da zuzendariak ez dakiela euskaraz, beraz saiatuko naiz euskaraz dakien norbait bilatzen. Ni garai batean bertan aritu nintzen gainera. Baina, bai. Eta hazia, hemen izan genuen Arkaitz Gartzi handia, Jose Maria Arizmendei arreta gorpuzten duen aktorea, eta aipatu zigun Kursalen izango diren larun batean arratsaldeko 8etan, eta beraz, bertan dugu Jose Mariren bizitza ezagutzeko aukera. Jose Mari gizajoa, berritxarrak eta liskarrak besterik zizioten maten azken aldia. Eta bagoaz bixi-bixi igandekoei heltzera, Zelesakako Arriondo Kulturetxean arratsaleko 6etan ondamendia, honen inguruan ere aritu ginen duela gutxi, lan sakona eta kritikoa, gure gizartearen bizimodorekin. Bai. Matriuska berriz, Laudioko Aiaraldea Faktorian, oian hau ere arratsaleko 6etan. Iraia Elias eta Mankai Gaztainaga, eta izan daiteke 25 bihar denez asteburuan emakumeen inguruko obrek eta indar gehiago izatea, eta horietako bada. Igaro, Bilboko La Fundizionen 7 laurden gutxitan, Bilboko nazioarteko txotxongiloaren jaialdia ospatzen ari dira bertan ere, gero beste jaialdi bati buruz ere hitz egingo dugu, baina hementxe proposamena. Birritan bortxatua, Orioko elutze gaztetxean, ez dakiz zenbat emanaldi egin dituzten dagoeneko, eta egiten jarraitzen duten naizetan ikusten nuen dagoeneko amaitzear zirela. Baina ikusteko emakumea ere ardatz, Ebaren alabakin ere bai, Eskoriatzako Zaldibar antzokian izango dira, Elena Aranbarrik zuzendu zuen lan hau, arratsaldeko 6etan Ebaren alabak eta inderkeria matxista lantzen du. Aldarri bat bertsoz, Larrabetzuko Hori bai gaztetxean igandean arratsaldeko 6etan, eta Love and Money pabellon 6 gazte konpainiak egiten duen lan hau igandean amaituko dute bertan, beraz bixi-bixi nahi baduzu igandera arte aukera, eta okerrezpanago Urbizitan dantza obraren azken emanaldia izango da, Bilabonan igandean, gure antzokian 7:30 ikusi ez baduzue, hurbildu, gozatuko duzueta. Hemen gure txatean esan digute, Antzuolan, zatozte! Hainbeste proposamen bota ditugu, ez da egitela Antzuolako Torresoron, Amaraun, arratsaleko 7etan, bihar bertan izango dena. Bai, Antzuolako Torresoron, Amaraun, bihar arratsaleko 7etan, Jon Li, zu bertabara bazoaz, ni behintzaten naiz izango, ezin izango dutu. Urrun xamare hongo naiz ordu horietan. Baina, akaso, Oiana eta Goiura animatuko dira. Nothing good comes easy. Something has to change. We can try again. Eta segituan, Tolosako nazioarteko txotxongilo jaialdiaren bueltan ariko gara, Titiri jairen bueltan, bere zuzendariarekin. Zuzendari berria gainera Topike etxeak duena, hain zuzen ere Estitxu Zalduarekin ariko gara eta. Say what you want to say. Nothing good comes easy. Something has to change. And we can try again. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
horse on a carousel. We go, will I catch up to love? I can never tell. Ez dira azken urteak onenak izan, orokorrean arte eszenikoentzat, pandemia zela, gora eta bera urtez urteko itzorduentzat izan da alako etenaldia eta, bueno, alakoxea ere bizi izan zuen, Tolosako nazioarteko txotxongilo jaialdiak, baina joan dira poliki-poliki osatzen eta azken azaroaren 19an hasi eta igandera bitartean munduko 11 txokotako txotxongilo gilek protagonismoa bilduko dute Tolosa eta Tolosa inguruan. 4 hamarkada dira jada apal-apal abiatu ziren lehen edizio haietatik, urteen poderioz, ospe hartu eta titirijai erreferentziazko jaialdia bihurtu da, mundu mailan erreferentziazko ere baden Topik museoaren baitan. Topik berak duen antzokian, Leidor antzokian, eta baita Tolosa eta inguruko hainbat kaleetan ere. Ikuslego familiarra, heldua, denetarik Tolosa hurbildu ahal izango da aurten txotxongiloen artean oinarritutako ikuskizunez gozatzeko. Edizio asko bidean eta era berean lehena Juanjo Herrero eta Estitxu Zalduaren zuzendaritza kidetza buru duela. Gerora aipatuko dugun Idoia Otegi zuzendari oiari lekuko hartu baitiote, duela hilabete gutxi, akaso gutxiegi. Titirijai jaialdiaren urtean zehar izango duten programaren inguruan eta beste hainbat ekitaldiez txotxongiloen kulturaz aritzeko, bigarren kafera gonbidatu dugu Estitxu Zaldua, Topikeko zuzendaria bera. Arratsaldeon eta ongi etorri. Kaixo, arratsaldeon. Tira, kuriosoa da Estitxu, ze osteguna izaten da arte eszenikoen eguna bigarren kafean. Eta hemen Oiana Maritorenaren laguntzaz, aritu igara antzerkiaren eta dantzaren giroko profesionalekin, izan aktore, dantzari, arte eszenikoen profesional teknikoak. Gaur saioaren hasieran Amaia Garate Olano arkitekto eta eszenografo izan dugu gurean. Arte dramatikoan lizentziatua zarazu, antzerki fisikoan espezializatua, Bartzelonan, Londresen eta beste hainbat ingurutan formatua, hainbat koreografo handirekin ere lanean aritutakoa zara. Akaso beste ostegun baterako ere gonbitea luzatuko dizuko deskiran? Jazta, putatuko, agenda bestela iniz ez betetzen. Baina gaur txotxongiloak izango ditugu protagonista, eta txotxongiloen artea bera ere bada askotan, ez dakit begibistan izaten ez dugun, edo askorentzat pixkat begibizatik galtzen den arte eszenikoa bera, eta ze arte ederra, hori ere aldarrikatu behar izaten da, oraindik. Bai, badirudiegie da, eta gaina askotan baita, igual nazioartean ikusgarritasun gehiago dauken artea badala, eta nik uste dut oraindik ere baita ezitzen ari garela eta gure ikusleriare baita ohitzen, ez? Eta era berean ezitzen esan dudan bezala. Baina bai, beti dago puntu hori aldarrikatzearena, ez? Gure espazioa egitearena, era bat ados. Ibili bar izaten dugu batzutan gure burua justifikatzen bigarren kafea egiten dugunok Euskal Herri guztiarentzat egiten dugu saio hau, baina batzuk Tolosarrak eta Tolosa ingurukoak gara, eskerrako Jana bezalako jendeak eta beste inbestek orekatzen duten hori, badirudi baimen eskibiltzen garela askotan Tolosan gertatzen diren gauzak aipatzeko, baina Tolosako Topik museoa berare bada erreferentziazko leku bat, Europa mailan, mundu mailan, akaso museoa erreferentziazko bai onartzen dugu, baina gero artea bera, txotxongiloaren artea, bada oraindik ez, erabat, ez dakit gizarteari sartu behartzaion, olako pedagogia bat edo exigitzen duen alor bat? Bai, era bat ados. Gaina justu baita Topikek baite ditu olako eskolarrekin ez, eskolak etortzen die Topikea, eta batzutan esan behar dut ere baita badirudi txotxongiloak bakarrik direla umeentzako. Eta bai da txotxongiloak artea nola baita hasteko edo azitxo txiki hori uzteko, baina egia da gero baita ezi behar dugula edo jarraitu behar dugula nola baita hori pentsatzen eta ulertarazten baietz, txotxongioak baita espresatzeko eta historia kontatzeko eta sentitzeko beste arte bat dala, ez daukala adinik, hau da. Txotxongioaren eta objektuen antzerkia eta antzerki bisuala, ez? Hori multzo batean sartu dezakegun arte bat delako. Ez dauka mugarik zentzu horretan eta bai aldarrikatu apurtxo bat hori helduentzako den arte bat dela ere baita. Ikuskizun familiaretatik abiatuko gara, naiz eta ulertu dugun helduentzat ere badela, badirudi kontraesankorra dela, baina hortik abiatuko gara. Programan bertan ere alaxe daudelako eta badelako askotan oraindik ere askoren begietan aurrekin batera ere gozatzeko ikuskizunetatik eta indarra duen zerbait. Hemen lehenengo errealitatearekin egin dugu topo eta da
uste dute, zorioneko errealitate bat, ikuskizun familiar hauetan euskararen presentzia nahiko handia dela, eta hori uste dut badela, ez urtetako erronka bat, batzuk itzigabekoak dira, baina euskerazko gehiago badaude gaztelerazkoak baino, programan ikuskizun familiarretan, eta ez da erresa izango hori ere. Ez, kuriosoa dare baita, ez bakarrik Euskaldunak ez duek esan bezala bai aurten presentzia gehiago dago Nafarroa, Araba eta bai Euskal Herri mailan bai dago konpainia gehiago, Zurrunka, Teatro Paraíso eta eurako konpainiak bai. Eta egia da, ala kointziditu duela nola edo ala, baina bai dugu baita ikusgarritasun gehiago emateko hemen Euskal Herrian dauden konpainia eta baita nola edo ala sare bat gehiago sortzea jaialdiari esker. Hori ere baita dela tokia ere bai, ez? Nola bait bertako eta estatu mailan eta baita nazioarteko sare hori gehiago sendotzea adapur bat ere baita gure erronka bai. Hemen, guk batzuk aipatuko ditugu eta zuk besteak. Niri adibidez Kataluniatik Labu Teatrok dakarren Biancoren sinopsiak eta eszenaratzeak ja txunditu nau, baina akaso zuk beste gomendiorik egin behar diguzu, ez da egiten zuten gaituzten ontzako. Honek badu zerbait ona, Bianco oraindik proiektatzeko dagoela, gertatzeko dagoela, eta hori badela jendeak oraindik goza dezaken zerbait, naiz eta badiren gehiago, ez? Gure kanoa, Gizon Zoriontsuaren alkandora, hauek oraindik gertatzeko daude. Nondik bideratuko dugu entzulea, oraintxe uinetan pentsatzen ari dena, tira, bihar ostirala edo asteburuan zehar hurbilduko gara titiri jaira. Bai. Zuk esan duzu moduan, bihar bai ostiala daukagu Labu Teatra, diela baita Bartzelonakoak, eta baita esan behar dut Kataluniako nahikotxo konpainiak etorri direla urten, eta, referente bada ere baita nola edo ala Katalunia txotxongiloen antzerkian ere baita, Instituto del Teatrake baita hor egiten du bere lana nola edo ala, ez? Ikasketak eta handaudelako ikasketa homologatuak direnak, bertan dagoela ordun horrek, badue baita bere eragina konpainietan gero ere, ez? Egoteko produkzio gehiago eta aurten hori ikus dezakegu hemen. Nik bai esango nuke Partikulas Elementales baita konpainia Portugaldarra dela eta baita nazioarteko ikusgarritasun hori emateko, lehen urtean ere baita beste ikuskizun batekin egontzela. Hori goiuri gustatu zaio. Bai. Lehen urtean oso ikuskizun politarekin etorri izan, txikitsua eta oso apala, eta egia esan asko funtzionatun zuen, hau beste formatu batean dator, baina baita aprobetxatu nahi dut esatea, ez dela bakarrik Tolosan zuk esan duzun bezala Tolosan gertatzen dien gauza, baina baita konpainiako natortzen direnean, beste herri batzuetara joateko aukera baita aprobetxatzen dugu, ez? Adibidez, konpainia hau, Labu ere baita gaur dago Pasaian adibidez ere bai, hau da, kanpotik handatozen konpainiak nola edo ala, onaino etortzea, saiatzen gara zirkuitu baten modukoa, beste herri batzuetara deszentralizatzen apur bat Tolosatik. Eta hori uste dut beti dala positiboa, ez? Herri ezberdinak ditugu, Pasaia, Ordizi, Sestao eta Zarautz adibidez, eta Hondarribi ere baita. Eta orduan ez dira bakarrik Tolosan, esan dut entzuleak Euskadi guztitik dauden, begiratu aldute gure programa eta bertan ikusi egitaragoan zer daukaten gertuago. zittolosa.com webunean topa dezakete programa osorik, guk eskukoa daukagu, bagara paper zaleak eta gainera usain ederra dauka programa honek, ez da egit nola egiten zaion usain honiz, ez da ligninarena, hau impresioarena, pixkat Manley Margolen usain... Argizari usain. Bai, oso goxoa da. Aipatu dugu lehen, ez ditxu, zuzendaritza kidetza hortara, iritsi berri zaretela, berri ez dakit, baina tira bai, denbora gutxi horrelako egitasmo zabal, handi, batean asentatzeko, eta denbora gehiagirik ez akaso oraindik ez jaialdiari bere ritmoa, bere, ez dakit, txoko eta nabardura guztiak harrapatzeko, ez? Bai, hori da, azken finean, dala gutxi, gaina ni, zuk zaizu zuzendaritza bizan da ez, Juanjo Herrero da berez dagoen agiago topiken, eta bertako bizitza eramaten duena, eta bertako proiektua gehiago kudeatzen dituenak, eta ni gehiago nago alderdi internazionalan, edo nazioartekoan, eta adibidez egun hauetan baita ospatzen dira jardunaldi batzuk, indarkeria eta txotxongioaren artearen inguruan, eta adibidez kanpotik datorren jendea datorre baita hitzaldi hauetara, atzo hasi ginela, gaur eta bihar, 3 egun direla jardunaldi hauek, eta hori nolabait norberak ditu
bere zer egin gizunak, ez? Eta hoxe, bai, horrelare baita pixka bat hobe antolatzen gea, eta zuk esan bezala duela oso denbora gutxi, gaina justu baita Tolosan izan zen nazioarteko bakearen eguna ere bai, eta horrek denbora asko kendu zuen, UNESCOrekin lanean, eta hau da, oso denbora laburrean, baita ere aurkeztu zen Titirestenako programazioa, dala Zentro Dramatiko Nazionalarekin egiten dugun programazioa topiketik, eta hori izan zen dala hilabete bat, hortaz, denbora gutxi. Ekitaldi asko, denbora gutxi, etxea zautu gabe ez, ritmo hori hartu gabe, eta zuk esan bezala, aurten, aurtengo Titirija jaialdia, gaina 40 urte urrena, zenbaki garrantzitsua dela, eta idoiari nola baitez, errelebo hori, lekuko hori egiten, orduan aldaketa da, eta erronka handia, eta erantzunkizun handia ere bai. Hemendik bezarka bat, idoia Otegiri, prentxan ere ikusi duen zuleak akaso izan da, Euskadiko COVID iraunkor kasuagatik, behin betiko baja jaso duen lehenengo pertsona, eta egia esan, belaunaldi aldaketa bat suposatzen du, zuzendaritza aldaketa honek, baina kasu iritsi da, idoiak berak nahiko zukena baino lentxeago, eta errelebo hori ere lekuko hori, lasaiago eman alizatea, galarazi du, ez, ondo dago, baina indarrez ere, ezin horrelako erronka bati behar bezala heldu, beraz, mendi besarkada bat idoia Otegiri, eta lekuko hori eman da, zoi dagokizue oraintxe, jaialdi ontatik esango nuke, ondorio asko ateratzea, ikastea, esango nuke inoiz ez bezala jaialdiaren zuzendariak ari direla etorkizunera begira bizitzen, oraingo jaialdia, ez? Erabat ados, guztiz, bai, hori da, orain momentu honetan izango litzateke, ikustea nola funtzionatzen duen, zeintzu diren jaialdi honen erritmoak, oiturak, egiteko moduak, eta saiatu nola doala, apurka, oso gutxinaka, hori, zuk esan bezala, etorkizunera behi da, nola hobetu dezakegun, edo nola saiatu gaitezke gauzak, ez dut esan nahi gauzak gaizki egiten direnik, baizik eta, beste ikuspuntu batzuetatik nola saiatu hobetzen, ke hori dala betiko, zein lanetan, saiatzea hobetzen dagoena, ke batzuetan hori hartzen dira ohitura batzuk, eta zatezu, igual kanpotik, beste ikuspuntu batetik nola saiatu laguntzen, bai. Ikuskizun familiarrak deritzuten horien artean ikusgai oraindik izango direnak, asteburuan Gurekanoa, Zurrunka, konpainia Arabarraren eskutik, Leidor Antzokian izango da hau, bai larun batean eta baita igandean ere. Hortaz, aratago aipatu ditugu Bianco Labu Teatroko Kataluniako konpainiaren emanaldia, larun batean arratsaleko 6etan izango da Topik Antzokian, han bertan igandean Gizon Zoriontsuaren Alkandora, Teatro Paraisok, Arabatik ekarreko duen lana, Genoma irakurriko da, ez? Pia Green Boaten lana? Noma, zer gabe, bale? Topiken, Miguel Arretxe aretoan izango da, bai eguerdiko 12etan eta bai arratsaleko 5etan, larun bat eta igande, horra aukera anitz, eta Sestaoko Musika Eskolan, arratsaleko 7etan, hau ere, ostiralean izango da, bihar bertan, azaroaren 25ean, Quiero la Luna, Partikulas Elementales konpainiaren eskutik, beraz, oiesek, ez da oraino joango zara goiuri bihar, 7etarako, arratsaleko 6etan bukatuko dugu, justu xamar. Gainera manifestazioa egongo da gian ordu horretan eta joan barko dut. Nun ba? Bihar azaro 25 da, egia da. Claro, egia da. Bai. Hainbeste data ikusten ditut hemen, enekin oso ondo zegunetan ginen. Vale. Beraz, familiarrak edo, ez dakit, heldu eta gaztetxo aurrek elkarrekin ikusteko proposamen batzuk aipatu ditugu, baina lehen aldarrikatu duzu ez ditzu, txotxongiloak ez direla aurrentzako ere badirela, baina helduentzako badirela, ez? Bai, izan barut ere baita, jokai ere baita, pasaden astean egontzala ere baita zerkausin, kaleko antzerkian, eta baita Titiriteros de Binefar Hueskatik datozenak, eta erreferente handiak direnare baita txotxongilo munduan, biak kaleko ikuskizun formatuan, eta familiar moduan, ez? Bisitatu alizateko, justu zerkausin biak asteburunetan larun bat eta igandea. Bai. Beraz, ondo dago, beraz, aipamen hori, baina aipatzen izun bezala pixkat helduentzako emanaldietan murgilduta, helduentzako ere badira, edo helduentzako dira, denentzako dira, baina kasu honetan, helduei bideratutako emanaldiak ere baditugu, eta hemen denetarik ez, txotxongiloen munduare oso mundu zabala da, arte eszenikoak oso mundu zabala diren bezalaxe, txotxongiloen barruan nola irudikatu
aipatu dugunez, txotxongiloen arte hori, magia hori, modu askotara gertatzen da, eta esango nuke mota askotako emanaldiak izango direla, ez da? Bai, esan, azten zehar izan da gehiago helduentzako, ez? Aztenetik ostiralera apur bat, 8:30 topikaretoan eukidugu astelenetik eta ostiral arte, Single Diesel adibidez konpainia torri dalare baita, eta Frantziatik datorren konpainia bat, oso ondo funtzionatu zuen astelenean, aste artean Toni Rumbau ere baita erreferente handia dela txotxongiloen teoriko eta bere konpainiarekin urteetan aritu izan dudana, aurkeztu zuen ere baita bere ikuskizun performantzea ere baita, beste formatu batean, era batez berdina. Eta atzo ere baita da Bitzuazolak, bide batez ere baita lanean egondala Tolosako umeekin, 3 eskolekin, Herrikide, Samaniego eta Laskolain eskolekin lanean aritu da, eta bertan egin du olako instalazio bat argien hiriaren inguruan, nola bertako Tolosako pertsonek nola ikusten duten hiria, eta horren inguruan nola plasmatu du, nola isladatu du hori objektuekin, instalazio bat, material bertziklatuarekin. Eta hori oraindik ikusi daiteke, igandera artere baita, gonbidatzuak zaudete ambigu espazioan, topikeko lehenengo solairuan, dago bertan David Zuazolaren instalazio hau. Berak atzo aurkeztu zuen robot, eta bai helduentzako gehiago zuzendua, estetika nahiko desberdina, eta hori baita kutsu kritiko batekin, ere baita, ez, hori? Piskat roboten eta gizakion etorkizuneko elkar bizitza batetik edo abiatuta. Bai, eta beste estetika bat, beste espresatzeko modu ezberdin bat ere baita interesgarri helduentzako gehiago umentzako baino. Eta gaur daukagu Dora Kantero ere baita, bera Murtziakoa dela, baino Kataluniatik dator eta arrakasta handia eukitzen du berak ere baita. Saiontan bagara oso izenburuen zaleak batzutan, eta El tiempo de las tortugas, dortoken denbora da, sinopsi irakurri gabe ikusteko moduko lan bat. Bai, oso gomengarria, gaur 8:30 oso gomengarria dare baita, bai. Beno, hori gaur bertan ikusteke izango dena, baina bihar ostirala ere, bada topik antzokian La muerte de Don Cristóbal, Frantziatik datorren lan bat. Bai, da teatro katxiporra, azken finen dare baita, tradizioan, oso ondo funtzionatzen duen teknika bat dalare baita, nola edoala Toni Rumbauk ere baita bere hitzaldi performance honetan ere baita landu zuena, eta Pelele ere baita da konpainia bat, Paztataien konpainia bada, non lantzen dutela hori ez, teatrino esaten dana edo, hori lantzen dutela eta baita interesgarria ere, bai. Ni galdera bat egin nahiko nuke hizkuntzaren inguruan. Lehen aipatu dugu ez, txotxongiloak akaso ulertzen direla txikiagoentzat, eta euskaraz aipatu du Inigo badagoela asko, umen emanaldietan, baino helduetan adibidez ez dago euskaraz. Ez dakiden kulturalki dagoeneko helduentzat ez delako egiten zuzenean. Bai, justu hauelako, justu hemen aritu gara baita hitzeiten honi buruz, ez? Igualakian, deialdi bat egitea. Sustatu egin behar da, ez? Sustatzea eta animatzea, ez? Nola bala bertako konpainiei ere baita, naizta igual hitz gutxi izan, ez? Porque igual espresatzeko modua beste bada, ez? Ez da igual justuki hitzean oinarritzen, naiz eta hitza erabili, baina sustatzea apur bat bertako konpainiekin, sortzeko beste target moduko bat, edo hor ikusi daitekela bide bat ikusten interesgarria dena, helduentzako txotxongilo edo objektuen antzerkia, eta baita nola doala euskerare baita egotea. Era bat adoz, bai. Ez daude horren beste ekoizpen, euskaraz egina eta sortuak direnak eta bertako konpainienak. Bai, akaso beste leku batzuetan gehiago ikusten dute helduek ere txotxongiloa, eta gu hemen oraindik ezabiltza. Hori da, Town bai dala konpainia bat hemengoa ere baita, euskalduna, eta bai da erreferentea txotxongiloen helduentzako dena. Baina, egia da, ez daukagula horren beste aukera konpainien aldetik. Eta bai, nik uste dut, gure eginkizunare baita dala nola edo ala, oitzeare baita, ikusleria, horretara. Oitzeare baita, txotxongioak beti erlazionazio ditugu batzuetan gure inkonsienteki zuzenean umeentzako, baina hor gure topiketik baita eginkizuna nola edo ala da, hori oitzea, ikusleria horretan. Produkzio aldetik, ekoizpen aldetik, zein lekutan gaude? Ondo ezagutzen duzuzuk Kataluniaren errealitatea, bertan formatu zarelako, eta esango nuke Aragoi inguruan, Binefarren inguruan badaudela, akaso Levante guztiak, ez Valentziatik, Murtziarainoko bide horrek Espainiar estatuan, baina ez dakit Katalunian, Frantziar estatuan beste lurraldekin alderatutan non ote garen?
Beste lurraldeekin, betu, topiken bidez, bi proiektuetan nago, ikerketa proiektuetan, eta egia esan atzerrira bidaiatu behar izan dut azkenengo hilabeteetan. Eta egia da, Espaini maila nahiko atzeratua gaudela beste lurraldeekin alderatuz gero. Gero, baita ere sentsazioa apur bat, Euskal Herriak uste dute topik bezalako espazio bat izatea, horrek eduki beharko lukela nolabait ikusgarritasun gehiago eta errekonozimendu gehiago. Eta uste atzerrian asko apresiatzen dela, ez dut esan nahi menezez, baina igual benetan asko apresiatzen da horrelako espazio bat, museo alena aipatu duzuna, gaina ere baita topikek dauka erresidentzi toki bat, non konpainiak etor daitezken ere baita bertan egonaldi artistikoak egitera. Hori da, egonaldi artistikoak egitea, entxaiatzea, gero bertan estreinatu, hau da, badago horrelako espazio bat, non hor sortu daiteken sare oso interesgarri bat, hartu eman bat ere baita profesioarekin. Inigo Gaztez eta Kandidu Uranga izan genituenean hemen, zuturaintxe obraren izena gogoratzen, baina topiken bertan egon ziren egonaldi hori. Agurra prestatzen. Dantza emanaldi dagokienez ere izan dira hemen, oraintxe ez datozkit burura, baina egonaldi egin dutenak Euskal Herrian egindako ekoizpenekin. Azkenean betiko da ez, txotxongilloaren kulturari hori zabaldu bertzaiola, ez, egon badago aukera hori, nazioartetik etortzen dira txotxogileak, Euskal txotxogillo gilerik, ez dakit nik topatu dudan edo egon izan dan, ez, eta hori da pixkatak aso bultza behar dena edo borrokatu behar dena, ez. Bai, erabat, egia dagoela baita Unima Euskal Herria, ez, nola baitala elkartea baita bultzatzen duela hori, ez, bertan Euskal Herriko txotxongillolariak edo batzea, eta nola edoala eukitzea sare moduko hau, eta nik uste dut topik badala, eta txotxongilolarien artean uste dut badala horrelako kontzientzia bat, baietz ez, topik izan behar dala, eta egin dezakeen lan hori nola edoala bertatik eman behar delare baita, eta jaialdiaren bitartez, eta topik zentruaren bitartez. Akaso kultura hori sustatzeko ez du bide bakarra izan behar, dena ez da kalera eraman behar, kulturak antzoki barrutan ere egon behar du, baina kalea indartzeak ere eman dizaioke ez etorkizunean, ez da pedagogia hori ipatzen dugunean, jendearekin konektatzeko aukera bat, eta hori igual azken edizioetan, aipatu dulen ere ez, pandemiak sortu zuen alako zailtasun gehigarri hori, zeko guan dut Titiri Jaik 2018an adibidez, Euskal Herria plaza, topik inguruan dagoen plaza hori, nola hartu zuen, olako giro, ez da egit, zirzense bukoliko batean, eta jende askok, antzokira akaso pauso emango etzuken jende askok egin zuenan mini txotxongillo emanaldi horietarako pauso ez. Akaso hori bada erronka bat, ez kalea pixkate berreskuratzea, horten izan dira emanaldi batzuk, baina ez da egit etorkizunera begira ipatu duguna osnarketa horietan badagoen ez. Bai, egia da eguraldiak Euskal Herrian garai hauetan ez duela gehiagia bereziki egun hauetan bereziki, baina egia da, bai, etzera bat adoz gaina nola edoala nahi gabe topatzea ez, zuk bila joan gabe, hori nik uste dut beti dala zozer preziatua. Kaleko edo zeini gerturatu alizatean ikuste dut arte guztiek eukibarko luketen helburu badela, ez? Edo zeini iritsi alizatea, modu zuzen batean eta ordaindu gabe, eta ez, osea, izatea eskuragarria guztiontzako. Baita ere esan behar dut, nik uste dute hezkuntza horretan edo heziketa horretan publikoa erakartzeko ere bai, uste dut eskola bat eta formakuntza baten beharrean gaudela, hori esan behar dut. Instituto del Teatran Bartzelonan badago, baina uste dut hemen Euskal Herrian eta topik dugun zentruarei esker, eta gainera Juan J. Biok irakasleak izan dare bai, ez, ikusten dugu nola dela pedagogi lan hori egin behar dela ere bai, eta ze profesio guztiek daukate bere formakuntza espazio bat, ez, eta beharra. Eta badirudi horri ez dalen badiozu eskolaletik eta formakuntzaletik espazioa ematen, horrek ez du esan nahi, ez dauka bere ondorio profesionala. Hortaz, bai hausnarketa hori, bota nahi nuela hemen, ez? Nola doala, horren inguruan baita hausnartzeko txotxongiolarien edo antzerki, objektuen antzerkian formakuntza bat ederra izango zala aukitzea hemen. Indarrez iritsi dira beraz topikera Juanjo Herrero eta Estitxu Zaldua, eta seguru etorkizun hurbilen izango ditugula aitzakiak berriak kontatzeko eta esateko begira plazaratu dute deialdi hau antzerkia egiteko, txotxongiloen antzerkiak egiteko, plazaratu dute formakuntzarako ez da gize pauso hau, eta hori guztia kontatzen ariko gara. Etorkizun hurbilera begira, geratzen zaizkio oraindik 3 egun Titiri Jairi, oso egun potoloak gainera eta oso ederrak,
Baina hortik aratago badago, ez, titerestenaren baitan, eta beste bate ekitaldi urte amaiera eta urte berriarekin etorriko direnak ez ditu, eta horre badago, ez, behar bat, dena, aste betean, jaialdi baten baitan, ez konzentratzeko eta urtean zehar ere egon dadin, ez, programazio eta proposamen sorta bat, ez? Bai, sortea dugu ere baita nola topiken ere baita dago programazio egonkorra, ez? Eta hori sorte bada, hilabetean behin, egiten da bertan programatu txotxongiloen ikuskizun bat, eta baita tailerraekin batera. Hau da, familia gerturatu daitezke topikera, eta bertan lehenago tailer bat egin, eta gerostean joan ikuskizuna ikustera. Hori hilabetean behin gertatzen da, iraietik ekainera, maiatzera barkatu. Eta gero ere baita bisita gidatuak, museoare baita, daude larun batetan ere baita hilabeteko lehenengo larun batean, gida teatralizatuak daude, museora ere baita, familian batzuetan planak egiteko ere baita idea ona dela, eta baita ere, euskaraz eta arderazko bisita gidatuak larun bateetan ere baita, hilabetearen azken larun batean. Informazioa nahi duenak topikekin harremanetan jartzea besterik ez du, ziten webgunean, topiken webgunean, sare sozialetan ere informazio hori guzti altzen da, eta ikastetxeetatik ere asko pentsatuko dute, guretzat hau interesgarria da, eta edozein arrazoiengatik ez kaude harremanetan, jarri harremanetan ikastetxe askotatik, bai euskararen normalizazio helburuarekin, baita txotxongiloen kultura ezagutzeko museoa magikoa delako eta aurrek flipatu egiten dutelako. Hainbat arrazoiengatik, horra asko hurbiltzen dira topikera, eta zuek ezitzaileak bazarete, egin ezazue dei hori, mugimendu hori, eta zatozte topik ezagutzera. Bai, nik aitortu nahi dut. Nik ez dut ezagutzen. Baina aurreko ostiralean antzeslan bat ikustera joan nintzen bertara. Eta areto horretan egote hutsa bakarrik uste dut egin behar dela, bizitzen behin. Ez dut esango asko, zer erdun sekretuak enduko dut. Baina nik uste dut hor bertan eserita egotea eta ikustea aretoa bakarrik, kriston esperientzia politia dela. Orduan gonbidatu nahi dut jendea horretara, eta gero nik aipatu nahi nuen, ni joango naizela nire euskaltegiko ikasleekin. Helduak dira, eta gainera horrela. Justuki atorren astean euskararen nazioarteko eguna datu, bai? Hori da, baita adibidez euskara sustatzeko ere baita, museoko arduraduna ere baita luzatu du ere, hizkuntza eskolak eta euskaltegiak hemen inguruan daudenak, animatzen baldin bazaret ere baita, deitu mesedez museoko zailera, eta bertan ere baita antolatuko dira adibidez bisita gidatu bereziak euskararen aldeko aste guzti honetan. Así que, horrelako ekintzak hor goat sartzen, bai. Baina albean du xamar nabil, ez da? Pasaitza behar da sartzeko, Marionak ez du edon hori sartzen uzten. Marionak erabakitzen duean hori esan edo. Badakizu buruz, ez zenbat bidera gona izen da. Bai. Da hola supermotza. Azkar esan behar da. Ez da torkit. Zure eskutziko ez. Bueno, es que igual aldatu da. Ez. Ni ez da inbeste gona izela. Tolosa bat dugu, baina ez da... Topik da munduko txuntxo, que jo mucha horik garrantzitsuena eta tolosa... Olako zerbait da. Oiana gauzat egingo dugu datorren ostegunean, gu gonbiatuko zaitu guzu, Topik museoa ikustera. Bai, baina ez dakit arko. Lotxagabean eskau. Akabáramos. Bueno, jarri data. Vale, ala, ze ilusio. Gainera aurrekoan ikusi nun txotxongioren bat betik eta nik onartu behar dut. Kanpora joaten naizen bakoitzan txotxongio bat ekartzen dut herrialde bakoitzetik etxera. Eta naiz topiken egon, eta ikusi nitun bi, eta ikusi nun tasanun, ara, begira, hori Indonesiakoa eta besta Tailandiakoa. Hoiek ikusi nituen tasanun, etorri behar dut. Etorri behar dut. Gainera erakusketa mugikorra ere oraintxe dagoena ikaragarrizkoa, nik ez dut ikusi oraindik eta ikusteko guapa daukat, beraz. Aitzaki ardun badaukagu bai. Ez dituz aldua, plazer bat izan da zurekin aritzea, tarte gehiago ere topatuko ditugu, eskuartean egitasmo asko, energia asko eta gogo asko daukazue, eta seguro hori guztia kontatzeko moduan izango garela gozatu, jaialderi geratzen zaiona, zuri entzule bihar, etzi eta urrengoan alegia asteburu guztian zehar, Tolosan titiri jai, beste hainbat txokotan ere, ipatu ditugu lehen ere Euskal Herriko beste txoko batzutara ere datuko dela, beraz hartu zuen txartelak eta gozatu txotxongiluen artearekin. Arratsaleko 6 bueltan,
Mila esker ez ditzu eta laizter arte. Zuei, laizter arte, eskerrik asko. Oiana Maritoren agen datorren ostegunean beraz ez zaude gurean? Bai, egongo naiz. Eta bihar ere bai. Bihar ere bai. Bihar ez dagoena ni naiz. Entzule, astelenera arte, baina bihar Oiana eta Goiuri hementsi izango dira. Oiana bihar arte, Goiuri bihar arte. Entzule, bihar arratsaldeko 4:00 hementsi izango gara bigarren kafean, Naiz Irratian. Zaindu, izan ondo. Eta egin dantza Parisen edo dagokion tokian. Galdetu esan ez geratu zarantzan zenbat maite zaitudan dantzan, zena zenta zena. Keep calm and bigarren kafea.